Ongietorri, bienvenidas y bienvenidos. Antes de comenzar con esta sesión de apertura de estos congresos que vamos a realizar durante este fin de semana aquí en Zerain, os quería recordar que tenéis la traducción simultánea en la entrada, seguramente ya lo habréis recogido, la traducción simultánea con el número 1 para el euskera, con el número 2 para el castellano y con el número 3 para el inglés. So, thank you, yes, you have already the traduction system, so that's it. Azte komuduan gaude beraz, eta hasiera hau gainera alaxe da, ez da, aurre hitzaldi bat, aurre solasaldi bat, bihartik bertatik aurrera hemen mintzagai eta batipat ere jendartean jorratu nahi den gai horren inguruan. Herri txikiak eta herri txikien etorkizuna. Neurekiko eta gaurko solasaldi honen atarikoan jakitun politika kutsua emango diegula nolabaiteko itzaurre edo atariko solasaldi honi, jakitun Euskal Herriko hainbat erakundetako ordezkariak ditugula gaur bideikide, pentsatzen nuen, herri txikiak, ara? Eta bururatu, neure adin jira bueltan, zenbati entzun dio dagoeneko, herri txikietan esanez, nire hau txiki geratu zait, banoa. Uf, eta alakotan zirera bat sortzen da, ez da esanez, ara, beste bat badoa. Baina alderantziz ere maiz gertatzen da, ez altzaizu iruditu. Nola baiteko, iritarura esaten duena, uf, honekin gehiagi dunik, banoa, herri txikira. Bueno, azken batean, nola baiteko, zirkulazioa da, ez da? Ez daki zirkulazio hori beretan norainokoa den eta proportzioetan parekatu edo orekatu egon gote den, baina izango da gaurko honetarako eta berezik aste honetarako hausnarketa gaietako bat. Eta horretan, alako hitz potolo bat alako batean. Berezik eta iai gandetik aurrera, denok, ea oi hartzun ematen digun gainera ez da, Zeraingo adierazpena. Iritsi gaitezen, ondorio aberats batzuetara, aberats emankor batzuetara, eta Zeraingo adierazpenarekin, idatzi eta gizarteratuko den adierazpen horrekin, ea, gaurkoan irtenbide batzuk, eta zer gaitik ez bereziki. Baikor izanik, eta positiboan, atratzen ditugun hemendik ere ondorioak, bestetik ere, sobran badauzkago eta nahikoa penuri. Bueno, herri txikien komunitate harremanak, ingurunarekiko harreman jasangarriak eta ekonomia garapeneko eredu berritzaileak. Goipuru hori xedo, kongresu edo biltzar honek, eta horretara bidean, noski gaur hemen aztertu nahi duguna, eta politikariak eurak ere, nolabait ere eskutik, sardea edo zartaia badutenez, baure gartu harko dute hitza esateko zertarainoko konpromezuak hartzeko prest dauden eta zertaraino prestatuta ere badauden. Hartatik eta zeuontzat eskuinetik ezkerera, bertan dauzkagu, Xiberua Herri Alkargoaren lehendakari ordea, Michel Etxebest, arratsaldeon, Michel. Isabel Elizalde, Nafarroako gobernuko landa garapeneko ingurumeneko eta toki administrazioko kontseilaria, arratsaldeon, Isabel. Arratsaldeon. Gipuzkoako Foru Aldundiko ekonomia sustapena, landa ingurunea eta lurralde oreka diputatua, Ainhoa Aizpuru, atxaldeon Ainhoa. Eta Eusko Jaurlaritzako nekazaritza, arrantza eta elikagaien politikako sailburu ordea, Bitxor Oroz, atxaldeon Bitxor. Bitxorrena, entzungo du? Bai. Ba, horren bai. Bueno, Bitxor, eta zeure mikro ere bide batez probatzeko. Albiste, karri diguztu gainera, azken etorri baina albiste freskoarekin, oraintxe badakizue, gazta, nazioarteko gazta bilkura bat badagoela, eta txapeldunen bat, ja, aditzera emateko moduan zaude, Bitxor. Bueno, goizean, atzo izan zen txapelketa nagusia. Baina emaitza gaur ekarri duzu? Ez, bueno, atzo emaitza izan zen, gaur txapeldunen txapelketa izan da, eta atzo irabazi zuen gazta berak irabazi du, Noruegako oso esplotazio txiki bateko behi gazta batek irabazi du, eta gero sari bat emanda, Donostia sari bat emanda, lehen aldiz, ardi esne gordinaz egindako gaztarik oberena, eta Jaime Izquierdo hemen ikusi dut, eta Jaime laguna dugu espalditik, eta Asturiarra da, eta Asturiar batek irabazi du, Paskualen esplotazioak, Rei de Silos esplotazioak, eta hori esan diota, hori zen pixka bate albistea. Taka, esan adago ba. Hoixe. Gaueko 8ak arteko saioa izango da. Asteko eta behin, eta izlariei beraiei 5 minutuko tartetxo bat emango diegu, nolabaiteko euren langintzaren aurkezpentxo bat egiteko. Esandakoetatik tiraka segidan alako
mailinguru solasaldi bat sortuko dugu hemen, eta noski, azkeneko zati horretan, ez da gila sobran geratu hemen zuek bertaratu izana, eta zeugun parte hartzea ere eskertuko nuke, nik egin handi batean hemen gaurko bideratzaile naizene einetik. Hartatik eta lehen hitza Ainhoari emango diogu, Ainhoa Aizpururi, eta galdera amankomunetik abietuta gainera, lauoi maiganean edo hitzaurrean jarriko dizugun gaia. Zuen erakundetik, eta zure erakundetik, aldunditik, nola ikusten duzu herri txikien etorkizuna eta zein politika dituzu haietarako? Aurrera. Bueno, herri txikik izpide eta herri txikik helburu, ez? Gaia jarri diguzue eta zer izango litzake Gipuzkoa, ba landa ere muri gabe, herri txikiri gabe. Ba, nik Gipuzkoa ez dut ulertzen ez dut ikusten herri txiki hoie gabe, ez? Nik uste dut herri txikiok badakigula nortasun merezi badaukeula, ez? Nik uste dut hori onartu daitekeela eta harro egotekoa dela gainera. Eta nortasun horrek nik uste dut bereizten gaitula eta egiten dula, ba, bueno, Gipuzku diferente bat. Herri txikik, nahi ditugu herri txiki lehiakorrak erakargarrik bihurtu, nahi dugu eskualde orekatuak eta indartsuak izan, nik ulertzen degulako, foru aldundik ulertzen degulako, horrela lortuko degula Gipuzkoa orekatu hori, ez? Eta hori garbi izan da, aurten Gipuzkoko foru aldundik zuzendaritza berri bat sortu do. Lurralde oreka deitzen diogu, eta bai sustapen ekonomiko, bai landa eremu, landa garapenean, eta lurralde oreka zuzendaritzak batu ditu ba, nire departamentuan. Lurralde orekako zuzendariare hemen daukagu, Iñaki Labaka, eta Iñakiren lan nagusia da herri txiki guztiak bisitatu, bilerak izan, ezagutu, eragile guztiak ezagutu, eta batez ere herri txiki hoien beharrak, ez? Bat gehien bat ba, ezagutu eta bueno, saiatu ba, elkarlan bat lortzen eta ia setzen ditugunez, bete behar horiek. Eta nik uste dut, helburua, lurralde orekako helburu nagusia dela herri txikiak herri handi horiek dituzten zerbitzu maila berdina izatea, antzekoa izatea, ongi izate kalitate hori lortzea. Helburu bezala, azken finean, herri txiki horiek bizirik mantentzea, ez? Herria, jendea, gazteak herrian bertan geratzea lortu nahi dugu. Eta ekonomiko aldetik ere, ba, lehen esaten genuen bezala, herri txiki erakargarri eta lehiakorrak bihurtzea, ba, herri txiki horietan, gazta dala, beste esplotazioa dala, nekazaletxea dala, enpresa txikia direla, edo enpresa handiagoak ere direla, ba, ekonomiko aldetik ere, bueno, ba, indar hori lortzeko, ez? Gipuzkoko foru aldunditik egin deguna da, eta batez ere lurralde horrekak zuzenduko duen lan hildo plan bat, berezi bat sortu dugu, landa Gipuzkoa deitzen dioguna, eta landa Gipuzkoan lau hildo nagusik esango duke, Gipuzkoa dauzkan 48 esaten genuen, orain ja 49 izango duke, itxasotarrak hemen ikusten ditut, 49 herri txiki hoiei, ba, lehen esan ditugun, bueno, beraien proiektu, beraien helburu hoiek asetzeko lan hildo batzuk. Lehenengo hasiko gineke, azpiegitura aldetik eta ba, laguntza berezi batzuk eskainiko zaie baserri bidei, 80. hamarkada ingurun egin zen plan bat, baina baditugu ia 3.300 kilometro baserri herri txiki inguru horretan, ba nahiko zaharkituta geratu dienak. Aurten aldundiak 2.000.000 zuzendu ditu eta 80 kilometro konpondu ditu. Beraz, bueno, legealdi desberdinetako lana izango da, baina bueno, importantea garrantzizkoa irutzen zaigu, ba, horri ere bultzara bat emateko, azkenen ekonomi ikuspegitik, lehiakortasun ikuspegitik, ba, bueno, baserritarako bideak, ustiapen esplotazioietako bidea erraztea eta ontzea, ba, zinbestekoa irutzen zaigulako. Beste alde batetik, badaukagu, sare elektrikoaren eguneratzea, elektrifikazioa, berritzea. Hori ere, ba, bueno, orain dela urte batzuk aspaldi xamar egin zan, zaharkituta geratu da eta batez ere oraingo kontagailu digital hauekin ba, ikusten dugu ba, bueno, potentzi eskaera bada honen, potentzi gehiago eskatzen denen edo alta berri bat daukagunean ba, Iberdrolak ba, ezezko esaten du ez daukalako kapazitate edo almen hori ba, berritzeko, ez?
Urduan, bueno, hor Iberdrolak egintzen dugu, eta alde, sin, bueno, itzarmen bat sinatu da, bai beraiek eta bai gure arten, behar batzun zerrenda baten, eta behar horiek asatze aldera, ez? Gehien bat, landa ingurune, ingurun dauden elektrifikazio beharrak, eta baita beti ere, ba, ekonomi proiektuetara zuzendutako beharrak asetzeko. Eta beste alde batetik dauzkagu, horiek zuzenduko genituzke orokorrean dauden beharretara, eta herri txikitara, 2005-en biztanle azpikoz herri txiki horietara, 49 herri horietara zuzendu konkretuki, alde batetik zuntz optiko, bueno, beti gaizki esaten dut Iñaki, banda zabala, ultrazkarra, teknologi berri horiek, herri txikitara gerturatzeko proiektua. Hor Jaurlaritzakin elkarlanean ari gera, eta ezinbesteko iritzi zaigu, nola ez herri txiki horiek, ba, zergatik guke teknologi behar berdina dauzkagu, ez? Gure semei ezin digu esan PlayStationen da besten da kobertura ez daukagula, eta gaur egun mobilekin dauden ba, behar horiek, ez? Kobertura horik, hori behar horik asetu nahi ditugu, bai gizarte bezala, biztanle bezala, eta baita ere ekonomia aldetik ba, horrek ere suposatzen dulako behar bat eta eskaera bat daukagulako. Edozein nekazal esplotaziok, edozein nekazal turismo etxek, baditu bere konexio beharrak, baditu bere azkenen negozioa gaur egun, ba, interneti gabe ez da ulertzen, ez? Hori herri txikietara bideratuko dugu, elkarlanean, eta bai herri txikietan eta bai inguruko baserrietara, ez? Azkenen beti esaten dugu, herri txikietan, bueno, kasko txiki batzuk baduzkagu, baina gero baserriak ba, erabat edatuta, ez? Eta gero bestalde batetik, bultzatu nahi duguna da, herri txiki horietan ekonomia aldetik ba, proiektu estrategikoak bideratzea eta bultzatzea. Ulertzen dugu, azken finean, biztanleak bertan gelditzea eta bertan bizi bat sortzeko, ba, bueno, ba, bertan ere lan bat sortu behar degula, ez? Bertako biztanlei lan berri bat, lan aukerak izateko, ba, aukera hori bardaukatela eta da lagundu egun behar diegula, ba, herrian bertan, negozio bat, ekonomi garapen bat bultzatzen, ez? Eta helburuak lan ildoak horiek dira, herri txikiak etorkizunean ere ba, bizirik mantentzeko, eta ulertzen dugulako azken finean, ba, hori, ongizate kalitate hori, bizi kalitatea, nik uste herri txikitan oso bizi kalitate ona daukagula, irita baino hobe esango nukenik, asko baloratzen dana, eta bueno, horrekin eta gure baloreekin, eta nik uste gure nortasun berezi hori ere ba, mantentzeko, hoxe dira gure helburuak. Oso, no? Bueno, eskerrik asko. Jaurlaritza dagoeneko aipatuta bai, eta Bitor, zeurea da urrengo txanda, ala itxartuta daukagu gainera, beraz, Bitor Oroz, zeurea hitza. Eskerrik asko. O, nik pixka bat hasieran paradigme berri buruz hitz egin nahiko nuke. Azken finean, bizi dugulako oso momentu interesgarri eta zirara garria, ez? Aldaketa asko ematen ari dira momentu honetan gure inguruan, eta ez da bakarrik galdera, badute etorkizunik herri txikiek, kontutan izan gabe zein izango den etorkizunean gizarte orokorraren kontestua, ez? Oso zaila da, zatio, oso harremanduta, hain lurralde txikian oso harremanduta daude, Euskadi bezalako hain lurralde txikian, bai, ze gertatzen den gure inguru urbanoan eta inguru ruralean, ez? Orduan, lehenik eta behin, egia da momentu honetan badauela aldaketa momentu oso nabarmen bat, eta uste gainak komeni zaigun eta ondo datorkigun aldaketa momentu baten gaudela, ez? Aldatzen ari gara, garai oindala urte gutxi, kanpotik etortzen zen guztia, kanpo honeko izten zen guztia zen ona eta danok bilatu nahi genduena, eta orain geroz eta gehiago bize aurreaka, baina iragana galdu gabe, eta ari gara benetan gure herri txikietako, gure bertako produktuen, gure ohituren guzti horren balioa nola bait beize berreskuratzen ari da gizartea. Eta nik uste dut paradigma berri guzti horien barruan herri txikiek badutela etorkizun oso oparo bat, ez? Eta guk beste oinarrizko zutabe batzuk zehazten ditugu gure hausnarketa egiterakoan, ez? Eta lehenengoa da, guk ez dugu ikusten herri txikiak ez ditugu ikusten, landa garapena ez dugu ikusten, nekazal garapenik gabe. Hau da, guk nekazaritza eta elikagaigintza eta produktuen transformazioa eta esplotazio errentagarriak izatea eta gazteak izatea oso lotuak ikusten ditugu herri txikien etorkizunekin. Herri txikiak ezin dute bakarrik izan lo egiteko leku bat, askotan hori bihurtzeko bildurra dugunean, ez? Azken urteetan azpiegitura asko egin dira, inoak aipatzen zuen. Nik uste dut azpiegitura aldetik herri txikiak eta nahiko ongi bideratu direla azken urteetan,
diru Europatik eta etorri zen diru asko eta gaina bideratu da, eta herrietan egon da, azpiegitura aldetik eta aurrerapen bat, baino ikusten duguna da baita, herri hoien gizarte kohesioa pixkanaka galdu egin dela. Hau da, lehen igual kohesionatutago zien komunidadeak zirela, eta gaur egun, eta orokorrean hitz egiten nahi naiz, ez Gipuzkoataz bakarrik. Bai, Bizkaiataz, Arabataz, hiru errealitate oso desberdinak dira. Hiru lurralde dira, baina, bueno, lehengo garaibateko tribuak kontutan izan da, oso modu desberdinan harremantzen dira baita herri horietan bertako biztanleak. Ikusten duguna da, azpiegitura horiek aurre egin dute, baina orain beste zerbait falta zaigu. Beste zerbait horren oinarrian nekazaritza izan behar duela pentsatzen dugu, eta era berean, bai uste dut, egin barren garrera indar berezi bat, gizarte kohesio hori indartzen, etorkizunean nortasuna izaten jarraitu dezaten gure herri txikiek, zatik lehen aipatzen zenuen ze horrek azken urteetan ehondie interkanbio asko leku urbano eta ruralen artean, eta hor sortu dira horrelako rekonfigurazioak gizartean. Ez? Eta guk hoi ekiditeko edo dauden aukerak aprobetsatuz gizarte kohesio hori bultzatzeko programa bat badugu, azin, hasi da Jaurlaritzaren sozietate publiko bat, landa garapeneko programak eta bideratzen dituena ere, eta azin badugu programa bat, pixka bat helburu duena da barruko dinamika garapen endogenoak sortzea. Hau da, herria bea izan behar da bere garapenaren arduradun nagusi, eta idea izaten da pixka bat, ba, herri txikietara edo zuetara jun, eta hor sortzea, behizia rekonfiguratzea hor dauden harreman sozialak. Orduan ikuste, eta askotan, azpiegitura egin ditugun momentuan bilatzen gara igual gizartea pixka bat ahuldu egin zaigula, eta herri kohesioa galdu egin dugula herri horietan egin batean, ez? Eta hoi berreskuratzeko lan bat egin barra dago, eta bueno, horretarako programa bat badugu bideratuta. Aipatzen nahiko nuke ere, pixka bat landa garapen estrategi guztien oinarri den legea. 1988an onartu zen landa garapen legea, parlamentuan, tamalez, gutxitan gertatzen den bezala hau batez onartutako legea, eta han ba, zehazten ziren zein izango diren lanabes administratiboak landa garapena egiteko. Eta hor dago beste gauza garrantzitsu bat, ez? Sortzen da alde batetik landa Gipuzkoa, landa Araba, landa Bizkaia eta landa Berri. Eta zein da helburue, landa garapena ez da bakarrik nekazaritza alorraren ardura bat, da administrazio osoaren ardura bat. Ez da, ezin da gainea nekazaritza edo landa garapen arloek duten fonduekin landa garapen egin. Hoi, dana lana da, eta gizartekintzako arazo badanen gizartekintzako departamento sartu beharko da, osasungintzakoa danen osasun departamento sartu beharko da, eta baldin badagu azpiegitura problema bat, ba, azkenean ez da izango nekazaritza bakarrik horri aurre ingo diona, baizik eta izango da zerbait orokorragoa. Eta hori dana koordinatzeko, bai departamentu desberdin artean eta bai erakunde desberdin artean sortzen dira erakunde horiek. Eta gero sortzen da beste oso estruktura interesgarri bat, da landa garapen elkarteak. Sortzen dira bat eskualde bakoitzeko, eta horien helburua da, landa bera herri bakoitzeko eta zonalde eta eskualde bakoitzeko landa garapen estrategia bideratzea eta bultzatzea. Eta lotura sortzea administrazioaren artean eta herri txikietako ordezkari eta biztanleen artean. Eta hortik baita sortzen dira landa garapen programak. Hau da, estrukturatua badago pixkat landa garapen hori nola egingo den, ez? Eta estruktura horretan bilatzen da maila desberdinak elkarrekin adostuak eta koordinatuak izatea. Orduan, pixka bat alde batetik paradigma ditugu, bestetik ditugu zein diren lanabezak, eta lanabez horien barruan, eta ja konkretuki aipatuz, guk adibidez ditugu Europar fonduekin kofinantziatzen diren hainbat programa, bereziki bultzatu nahi duguna da LEADER programa. LEADER programa da bottom-up estrategiaren bitartez garatzen dena, bottom-up da pixka bat herritik sortzen diren proiektuak dira, indartzen direnak eta ez administrazioak erabakitzen dituenak. Hau da, azkundea eta garapena betik gora dator eta ez da txapal bat, ez? Orduan bereziki bultzatuko dituguna dira LEADER programak eta bereziki gizarte kohesioa eta garapen ekonomikoa sortzen dizkiguten proiektuak nahi ditugu bideratu. Zekatio, bestela gertatzen da zaiguna da, dozkagu, herri txiki batzuk oso politiak, azpiegitura honekin, zerbitzu batzuk falta dira, eta zerbitzuak oso importantea dira jendea bertan gelditzeko, zatik azken finean,
gizarteko esi izateko jendeak bertan geratu behar du, ez digu balio, bakarrik lo egitea, edo azte burua pasatzea tortzea, baizik eta jendeak bizi egin behar da, eta interrelazionatu egin behar da leku horietan, eta horrekatik, adibidez, aurreskola programa, dakizuen nekazaritza programati sortzen. Euskadin dauden aurreskolak, aurreskolak sortu zien nekazaritza, Jaurlaritzako nekazaritza sailak bultzatu zituen. Da gero hezkuntzak egin zituen bere eta bere hartu zituen. Eta ikusi zuen herri txikitako ona zana handitarako izan zeikena, eta azkenean txikiak eta handia daude, baina bere sortu zen nekazaritza sailetio, eta bueno, nekazaritza arloa dago aurreskoletako zuzendaritza batzordean, berez sortu zelako nekazal zonaldeari eta landa inguruneari zerbitzu bat emateko helburuarekin, ez? Duan, bueno, ba pixka bat, helburua pixka bat horti dijoa. Dijoa, bai alde bat etio, aktibide ekonomika sortzea, hainoak esaten zuen bezala, baina bestetik, herri kohesioa eta herri identitatea mantenduko duten proiektuak bultzatzera. Uste, asko luzatzen naizela eta igual, jarraituko dugu. Interesgarri eta emankor baita ere, eskerrik asko Bittor. Isabel Elizalde, eta Naparroan, nola ikusten duzu? Ba, Naparroan, bueno, ja gauza asko erran dire, ja... Zen guk ezitugu hiru herrialde hiru tribu. Baitugu tribu asko ere. Ez da gauza bera Pirineotaz hitzeitea edo Erriberetaz hitzeitea. Bueno, nik lehendabiziko erran nahi nuke guk benpinen oso ikuspegi zabala dugula. Hau da, guk departamentutikan ikusten dugu badirela lau gauza kontutan hartu behar ditugunak beti. Bat, da guk gure kompetentzietan egiten alditugun gauzak, gure departamentua oso zabala da, da landagarapena, landagarapen hortan dago nekazaritza eta abeltzantza, dago inguru giroa, dago lurralde antolamentua ere, hau da lurralde antolamentua eta inguru giroa, eta dago toki administrazioa. Orduan, netako hori, da izugarria, zen azkenean da ikuspegi zabala. Eta ikusten aldugu, hainbertze lekutikan ze gertatzen den gure herrietan eta gure zonaldetan. Bino, klar, hori da, lehendabiziko zatia, eta hori da guk kontrolatzen alduguna. Bino, zuk erranduzun bezala, azkenean herri txikitan badire hainbertze gauzak, badire ba, eskolak, osasun zentroak, gizarte zerbitzuak, eta orduan, horiek ere kontutan hartu behar dute beraien politiketetan herri txikie dituzten beharrak. Orduan, hortan saiatzen ari gara, eta nik uste dut pausa handiak ari garela ematen, ikusten dugu azkeneko deialditan eta planetan eta legetan, pues hor egiten dugu diskriminazio positiboa herri txikien alde. Gero bertsaletikan guretako ere oso importantea da gaurko bilerak, ez? Edo gaurko lana edo atzo egon ginela kursalen gaztekin. Sareak egitea, bertzekin, elkartzia, zuekin, itzeitea, jakitea, zuek ze ikusten duzuen, zertan aizaten. Zeren hortikan, sartzen ikusten dire, bertze errealitateak, ikusten ditugu ere, bakotsak nundikan ikusten duen arazoa eta ze irtenbideak bilatzen duen, zeren agunitzetan guk bakarrikan ikusten balin badugu gure irtenbidea ba, hortan gelditzen gara beti, eta igual, duzu, jo, pues igual bilera bat, igual xuberatuar batzukin, eta igual taka hor badugu zerbait ere itxeko, ez? Gaur bertan, gaur goizean egon naiz eta gu gaude sartuak adibidez Euromontana sarean, zuek ere bai, orduan, orain dela egun batzuk egon ginen Portugalen bilera batean. Eta handikan sortu zen esperientzia bat Italian egiten nahi direna, eta hortikan ikusten ginen, jo, pues oso importantea, herri txikiek dituzten arazoak lehendabiziko ikustea ze indikadoreak dauden hor, kontutan hartu beharrak gero lehentasunak markatzeko, pues Italian nahi dire, oso proiektu interesgarri bat egiten. Eta han ginoela erran gineo, bueno, eta zergatikan ez dugu egiten hau Pirineo mailan denok elkarrekin. Eta ni gaur goizean hitz egin dut Joaquin Lonakin Aragoiko kontseilariarekin. Orduan, sarean lan egitea oso importantea da. Zen azkenean arazoak ezberdinak dire binaunitzetan igualak dira. Eta gero bertsaletik handa netako komunikazioa. Hau da, beti, bueno, ni herri txiki batean bizi naiz, herri txiki batekoa naiz, eta herri txiki batean
bizi naiz, orduan badakit zertaz ari naizen, ez? Orduan, nik beti erraten dut, ze gertatzen da, gehienetan politikak egiten dire hirietatik. Eta herriak ikusten dira, ba, batzutan gauza folkloriko bat bezala, ez? Jo, herri horietan ze bestak ikin txosten, ze txederrak, ze ez dakizer. Bai, bino, gero ustutzen dire. Eta gero, ze, zuk herri politoiek ikusteko eta mendi ederroiek ikusteko eta belagioiek ikusteko edo azindoiek ikusteko, hor politikak egin behar dira. Hori ez da nola nahi egiten. Eta hori ikusi behar da. Eta hor dugukuk erronka handia, eta da komunikazioa, eta zer dire herri txikiak? Herri txikiak dire gaztiak, nio Andriak ere bai. Ez, Andriak ez balin badire gelditzen, hor ez dugu jauzera itxiko. Eta hori egila da. Eta guk ikusten dugu, gure, zuk ikusten duzu, Nafarroan gaude 600.000 biztanle. Erdiak Iruña herrian bizi dira. Iruña herrian, hau da, 120 Nafarroa hartzen balin badugu, 10.000 kilometro karratu, 2.000 metro karratutan, kilometro karratutan bizi dira erdiak. Eta bertze gainekuk, bertze hiri handi bat dugu Tuteran. Orduan ja, hor, orduan joaten zara Pirineoak ikustara, eta hor ikusten duzu, kilometro bakotxondako 6,6 biztanle. Ez dakit nola iten den 6,6 biztanle. Ez dakit, bino, bueno, estadistikak horrelakoak dira. Gero joaten zara, ni bizin naiz Bortzirit, bueno, Zubieta, Malerrekan. Eta hor, zer ikusten duzu? Bueno, bai, herri txikiak daude, bino gutienez, biztanle gehiago daude. Eta orduan, horrek badu bertzea errealitate bat. Orduan, lau gauza, guk egiten alduguna, sektorialki egiten aldena, sareak egitea eta komunikazioa. Orduan, ikuspuntu hortatikan, ja abiatu eta asilanean. Eta guk zer egiten ari garen, gure departamentutikan, bueno, pues, landa garapenatik, zuk erran duzun bezala, alde batetikan, guretako nekazaritza eta beltzantza oso importantea da, hortan ari gara, ekologikoa ari gara bultzatzen, saiatzen ari gara bertako produktuak ere bultzatzen, erraten erosi behar dugula gure hurbileko produktuak, zeren haunitzetan ez dire ikusten, naiz eta erran, haunitzetan gero joaten gara dendetara eta kostatzen zaigu bilatzia. Eta orduan hori bultzatu nahi dugu. Lider programa guretako ere oso importantea da, ni hortikan ere heldu naiz, badut esperientzia handia hortan, orduan netako lider programa benetan da eredu on bat jakiten balin badugu ongi egiten, lider programa ez da bakarrikan kudeatzeko diru laguntza batzuk, da dinamizazioa egiteko zonaldetan eta herrietan, eta horrek zerren nahi du, ba, lider programak eta land eta garapen agentziak lortzen aldute, minio hortarako lan egin behar da, lortzen aldute bertako sinergiak eta dinamikak bultzatu, indarra lortzeko zonaldetan. Hau da, zuk landa garapen agentzitik bultzatzen balin baduzu, herritarrek elkartzia, erakundeak elkartzia, udalak horregotia, hortikan bilatu gauzak. Orduan, guretako hori oso importantea. Gero bertzaldetikan, inguru giro aldetikan eta lurralda antolamentotikan, lurralda antolamento ez du ematen, bine oso importantea da. Oso importantea da, ongi ikusteko nora joan nahi dugun. Orduan, hor da gure mapa eta hortikan antolatzen dugu guk nola nahi dugun gure herria antolatu. Edo gure herriak. Eta hor ere baditugu inbertsara zozeren, claro, guk dena jartzen dugu normetan, bino gero bizitzak ekartzen ditu bertze gauzak. Eta unitzetan ze gertatzen da, ba, bizi aldatzen dela. Eta herrietan bizitzeko, ba, biharrak aldatzen direla, ez? Eta badugu lege bat. Bino lege horiek batzutan hainbertzeko oztopoka jartzen dituzte. Batzutan ongi jarriak, bino bertze batzutan, hainbertze oztopo pata jarrita zerraten, ze gertatzen da, ba, ondorioa da, pues bueno, ba guzti hemendikan ezin dugu jaus ere egin. Orduan oreka hori bilatu behar da. Eta oreka da jasangarritasuna da. Netako hori da hitza importantea, oso importantea. Bino hitz horrek ere batzutan netako
badu zailtasun bat, eta da, zer da, zeren guk bai erraten dugu maiz. Bino ez da egunero ibiltzen den hitz bat. Orduan jakin behar dugu ongi erraten zer den hori. Zeren nik igual egiten dut galdera zer da jasangarritasuna. Hasten gara hemen galdetzen, eta bai gu beti aldiro, eta guretako zu importantea ino, zer da benetan. Eta igual gero egiten dugu, igual denok dakizue, eh? Bino, gustatuko litzaidake. Bueno, orduan alde hortatik lurralde antolamentua oso importantea, ingurumena ere guretako oso importantea da, eta batez ere guk baditugu badakizuen Nafarroa oso ederra da, oso polita, oso zaindua, harata joaten zaten maiz, ez, hemendikan ere. Orduan, guretako paisaiak eta gure gune naturalak oso, bueno, eta zuekin ere ari gara oso proiektu polito bat egiten, Errekan inguruan eta Bizi Askoaren inguruan, oso importanteak dira, eta guri itzen zaigu gune naturalak zaindu egin behar direla bai, bino bizi egin behar direla ere. Orduan, oain ari gara Nafarro mailan lantzen horrelako sare bat gune naturalekin, ez bakarrikan gune babestuekin, baizik eta gune bereziekin, gune natural bereziekin, denon artean ikusteko nola bultzatu gune naturalen inguruan gauzak, bizia, ekonomia, harremanak. Hori bertzezati bat. Eta gero bertzaletikan toki administrazioa. Eta horia da, zeren klaro, bai, izaten alditugu politikak, bari naiz sobera itzeien, bueno, barkatu. Bueno, orduan, azkenekoa da, zeren klaro, bai, politikak izaten alditugu Nafar gobernuan, ozek, mi azkenean daude udalak eta toki administrazioa. Eta orduan, hemen behar dituzte baliabideak, gauzak eta zerbitzuak ongi eskaintzeko. Eta gu hortan nahi gara ere, oain, hainbertzeko esfortzua egiten. De batetikan, oain, atzo, gaur goizean ja egin dute diktamena, azpiegitura plana onartu dugu hiru urtetarako, guretako oso importantea, 100 milioi, herri, bueno, Nafarroan dago, bino, herri txikiak izanen dute bere partida berezia. Eta badute diskriminazio positiboa eta hor badire inbertze gauza zoka iztina aipatu dituzunak pues banda zabala eta inbertzeko gauzak. Eta gero guretako gain erronka importantea da tokiko erreforma. Zer da tokiko erreforma? Toki administrazioen erreforma. Zer da? Guk baditugu hainbertze mankomunitate, hainbertze herri, hainbertze udal, hainbertze kontzeju, hainbertze elkarte. Orduan hori dena antolatu behar da. Eta horrei gara, hasi gara partartze prozesu bat egiten, egin federaziokin nahi gara harremanetan, federazioak egin du bere partartze prozesu bat, guk egin dugu gobernu mailan eta ba, aditu batzuekin ere egin dugu lan polit bat, badugu guain dokumenta bat, eta hasiko gara berriz zonaldeka hitz egiten. Nola nahi dugu antolatu, guk gure eskualdeak eta gure zerbitzuak eta gero gure eskumenak. Eta orduan dire hiru galdera. Bat, ze kompetentziak, ze eskumenak, bi, ze plantan, nola, oda, ze mapa nahi dugu, eta hirugarrena, ze finantziazioekin, nola finantziatu behar ditugu zerbitzu horiek. Eta hortan gabiltza, isilduko naizia. Michel Etxebest, eta Xiberuan? Bai. Gabon denei, edo ohoek, ez naiz xibertarz hariko hor eta ba, egin ahal bezala mitzatuko naiz batuaz, olergarri balin bada gutienez. Ba, kasi denak esanak izan dira, uste gu gai beretik eta ohar berdinetik pasatuko giren denek. Aleike badut baditu nik bizpei ohar egiteko, lehenik oraia eta geroa beita. Egunko gaia, oraia zer den iparraldea ikusita eta areike diferentzia bat nahi nuke egin edo sailkapen txiki bat zer den eri txiki bat lehenik, eri txiki bat izatean da, 300 edo 2500 ez petik den biztanle den eria, hola hartzen bada kasik iparralde guzian den dena kasik eri txikia dira,
hartzen bada iparaldea, eunta berroita amazortzi eri gira eta hoietan deneta iru eun mila biztanle, eta kentzen badira Baiona berroita amar mila, Angelu ondoan berrogei mila eta Miaritze hoita bos mila, ikusten besten ertaina zer den, maiena zer den, arruntetikia dira beste guziak. Eta mena aleike eritikia ba non ezarten den eritikia den eri handi baten ondoan edo itzalian bizi dena edo eritikia den handi hoetaik urrunago bizi dena eta bere baitatik, bere barnetik, bere indaretatik, bere jentetaik, bere bizizaretaik aterako duen indara. Ez da bate, enetako bate ber problematika. Ikusten utalaik, Nafarroa aizo dugu guk, muga pasatuta, hor Larain eta Santa Grazia pasatuta, ikusten dugu Izaba eta Goieri hori guzia edo Erronkari guzia jentetzea galtzen duena, aldiz dirua ikusten dugu badela, Europatik edo Leader programatik edo dirua sartzen da eri horietan, mena aleike jentetzea galtzen dute, zerren, aleike Iruñatik ez dira ordu laurden batetan, gehiago bada bide egiteko eta ezin da eri hortan bizi esan edut gau guziz hortan lo egin eta Iruñan lan egin. Sartzen direna Izabara dira astegundaretan eta bueno, beren etxekoak hor balima dira eta geho emekimek etxekoak joaten dira eta zu beti eroak, beti barna dituzu edo ez, eta lana dut nik Iruñan emaztea behar bada hankoak eta bon, emekimek nere herria uzten dut eta oda geratzen dena urun dien herrien txiki entzako. Geo eritikiak beste handi baten itzalian direnak edo kasi goi minuta bideetan eta goi, esaten da, badera krono perimetro bat, esaten duena berrogoi minuta bide egiten duena, izaten aldela nonbait bizitzen lo egiten eta beste nonbait gune batean lan. Bena hortik goiti edo hortik urrunago direnak nola bizi dira. Ordan, hau da, niretzat argazkia aleike xuri eta beltza egin behar dena, eritiki bat niretzako ez da eta beti jentetze eta kopuruen arabera egiten, bena bai niretako handien herri nagusian eta urruntasunez dela hori kontutan hartu behar. Zenta ez da bat ebergeiza eta manuk esateko bena bizitunguna mementoan iparaldean hor entzun duzue behar bada bena eunta beroita amazortzi herri horiek bat eginen dutela luzagabe. Ikusi, guano sei aste badira pasatzeko eta kontu egin behar da eta badira leike arazo barnak, ez da guztuk emarra gola pasatuko den, mena kontrakoa dira eta horieke beren sator lan egiten dute eta guretzat problema garri. Bena gugiren eritxikiak eta urun bizi deren asiberoa bezala, nire herri handiena, esan dutana, handiena da Miaritze, oita bos mila eta Angelu eta Baiona, nik badut horren bat bide harat joateko, orduan ez da han lan egiteik eta berriz etxerat sartzea logitea, orduan nire eritxikia bizi araztea, hau behita, ez den bestelan nire hastea osoa pasatzen maut Baionan eta itzultzen maniz haste hundarez larrun bat eta igantez bakarrik, nire herri ez da alabiziko, ez dut pentsatzen eta urruntuko naiz nire irritike bai, eta sartuko naiz nire herrian, eta nire gazte demoran nituen laborariak, nekazariak aizo, ez ditu ber begitik ikusiko hola bizi baniz herrian eta aste egunez, eta geho aste gundarez etxen, eta pazientzia historio, eta holako gauzak mirakatzen dira. Hor ikusten dugu eunta berroita amazortzi eri hoien bat egiteaikin, zer diferentzia badien gure artean, izugariak. Ez da doidoia adimenean edo olako diferentzia bena bai, bada gure bilana nula ikusten dugu eta gure gerua nula ikusten dugu. Baionatik ikusten bada Xiboroko gerua, behar bada ideia, bat, bena Xiborotarek beren ideia emaiten badute, Xiborotarek edo mendi ondoan bizi diren, ez da, bena Farroan badira mendi guneak, aranak edo ibar barnak, eta
zen hain aize edo erres kuretzea, paseatzea eta mendigune hoien guzietan, bakoitzak mendigune hoietako jenteak bere iritzia maite madu eta bere garapeneko edo bere doidoia bizirik egoteko parametroak zoin behar ditun, ez dira berdin ikusiko Baionatik esanak bali madira edo eri edo ba, Mauletik esanak bali madira. Eta ikusten dugu 158 herrien hoien bat egiteekin, zer pasatuko den, hori geroari pasatzen naiz hor, zer pasatuko den ez badute eritikietako arduradunek beren alkian betatzen, ez badia hor egoten eta beren ikusmoldea ez badute atxikitzen. Zenta ez dut uste eritikeak izaten aldiren handien edo hirien edo aise guneak, ez diren baratzeak izaten ahal, eta ez dire hola amini bat zuk esaten zenuen bezal folklorikoa edo bai amini bat bai kasik amesgarriak bezala ikusten, eta han zelako bizia, eta ni joango naiz datoren igantean, denbora eder balimada, bai, eta negu ezpada, eta karronik ezpada, eta bon, hori guziak. Bena, ez dut uste hola egiten den, eta ez den hola bizitzen al, ahalak badira hiri handietan, ikusten dugu, eta bon, sartuak ira, bai, ezkontzekotan, eta ikusten ditugu, bakoitzen, nola esan, sukaltean direnak eta ora zer diru gintza ikusten dugu ebai nola esan, teknikalariak zer dituzten herri handietan, zer ahala baden geroari pentsatzeko, aldiz herri tipi batek bere lehen arengura da olako bideetan bada zilo bat eta zulo hori nola betatzen du, nik eritikiek ez dute esaten dut ez dela adimen edo buruan jente inteligentzia historia da ez dela ahalik eta ez dela posible aski urrun edo urruti begiratzea, behar da, egun guzikoa kilan aski badela eta hortan itotzen direla eritiketan eta kanpotik elkartasunez dirua etoriko da, behar bada, hau dut nik esperantza iparaldea nula izanen den, eta naiz eta diru gutxi behar den, ez den pentsatu behar asko izanen den, mainan erabakia non izanen den, hau da problematiken ikuste dut geroan. Ez badute eritikietan bizi diren jenteek beren esku hartzen beren geroa, nahiz eta berren edo handien edo poderetsuen dirua eta ahala da behar den, ez badute bere kartzen beren geroako asmakizun guziak eta plangintzatu eta proposatu beren anaie handiagoer zerbait, ez dut uste bizitzan diren doidude baratze gisa eta bildura dut ikusiz gizarte aldamenak nula diren, bo, esaten badira, azpiegitura dendenak, internetak eta infrastruktura azpiegitura guziak bardintsuak izanen diren egun batez, men areike ez da eritxiki bat hola biziko ez bada beste indar bat ematen. Eta indar hori uste dut herri handiekiran bat izaten alden, indara mainan herrietan behar da erabakia ebai. Eta hau da uste dut ondoko, pausoko eta desafioa duguna gure aurrean, zenta handiai beti idurizaio hik hau behar duk eta nik emango deiat eta horrekin bake, ena txikiak esaten du nike badut nire bizia, badut nire urgulua berbada eta erabaki nahi dut nire herrian zei eginen den eta bon, hortan zinez kontuz edo kasu egin behar da nola uztartzen diren batetik indarra, dirua eta hori guziak, eta bestalde bizia, egun guziko bizia. Eta bon, nekazari zain zuten dut asko hor, mena uste dut gure gizartea asko aldatzen ari dela, asko, nekazari edo laborari arrunt edo oso gutiago dira, orduan herrietan lehenago bizi ziren nekazari itzatik, mena ez dut uste ondoko herriak, ondoko mentean diren edo izango diren herri txikietan nekazalek edo laborariek duten herria biziaraziko bakarrik besterik izango da, uste dut bizi moduak aldatzen diren asko eta horrek
Behar bada zerbait oiarzun ekarten du, mena ebai ikusiz non la dabilan gure mundu zabal hau, ebai kezka zerbait sortzen dut aleike eritiketan niretzat, eh? Bo, hau da lehen pausu batean. Primeran, egia esan eta zuen solasaldia beste bideo batetik bideratu nahi nuen, baina orain txeman didazu guina, Michel, ze azken batean kontra jarri egin duzu. Nekazaritzari kasik zeuok irurok ego Euskal Herritik benetako indarra eta prioridade, lehentasun hori eman diozue, eta argazkia beste bada, iparraldetik datorkiguna, Michelek orain txea ipatu duen hori? Bueno, nik uste dut... Deno izabaldu mesedez mikroa, eskerrik asko. Guretako importantea da nekazaritza eta abeltzantza bultzatzea. Zen azkenean hortikan mantentzen ditugu gure paisaiak eta gure herriak. Ni horrek ez du erran nahi bertze gauzak ez direla egin behar edo ezin direla egin. Eta hori da importantea. Importantea guretako, eta gainera guk Nafarroan eta zuek ere gauza bera eredu ezberdinak daude. Eta gaur egun Pirineoetan bizitzia bakarrikan nekazaritzatik hori ezinezkoa da. Ino diversifikazioa bai. Eta guk paisai hori mantendu nahi balin badugu, zeren guk azkenean turismoa guretako ere oso importantea da. Landaturismo hori bultzatzeko, nola bultzatu behar dugu landaturismo bat, ez balin badugu nekazaritza eta abeltzantza mantentzen, garatzen eta bultzatzen. Zeren azkenean, paisai horiek ez daude hor estatikoak, ez daude hor eginak inor mugitu gabe. Hor jendia bizi izan du da urtetan eta urtetan. Eta gure paisaiak dira direnak jendia hor ibili delakoz. Eta ez bada jendia eta nekazariak hor ez balin badire bizitzen eta ibiltzen, ez ditugu paisai horiek edukiko. Sigur da. Ordon, teknologi berriak, sektore berriak, enpresa txikiak, badire inbertza gauzak egiten aldirenak, eta gero errandu bertza gauza bat oso importantea ere, eta azkenean zerbitzuak ere hurbil edukitzea oso importantea da. Eta distantzia horiek indikadore, zintzuk izan behar dire urdaintasunak, ez da gauza bere edukitzea zerbitzu bat 40 minututara edo 20 minututara, eta gauza horiek ikasi behar ditugu eta jakin behar dugu askiongi alde batetik ikusten, aztertzen eta gero erabakitzen gure lehentasunak nora joan behar duten. Eta muga edo baldintza geografiko horiek, hain zuzen gaia, Michel eta Isabel, biok ikusten zaituzet hor gertuen, zer, Nafarroa bera ere zeuk esan duzun heinean, ez eguneko hogeia dago Iruñerrian eta gainontzerako hain dago zabaldua lurraldean, ez da, esan dezakegun, erkidegoan gertatzen den zerbait, baina bai izate baterako baita ere, eta kezka sortzen du, eta kezka sortzen du, Michel, zeuk ere esan duzun heinetik, 148 horien bateratzea, aitortu idazu eta aitortu idazagozu. Kontrakampaina egiten ari zara? Ez daizu komeni garria iruditzen? Ez du kontrakampaina eginen, ez dena. Bena, egia da gertatzen dena daik, ba, izan da kampaina, kasik urte baluze, eta bi torno izan dira, lehena zen perimetroa, no, prefeta edo nola esan, gobernamentua abila izan da, lehenik eskatu du 148 herri horiek, olako perimetroa, iparraldeko perimetroa hartzen bada, adorz zaudetea edo ez, geogu eta bat eramateko. Jakinta perimetroari bai esaten mazaio, gero hortik sartua dela funirian eta azkenean aterako dela zerbait. Horren, lehen utzulia hau izan da perimetroa eta bigarrena da ustartu edo ezkontu, nahi ote duzu ez, edo bai, 148 zortzi herri horiek. Hau da, bigarren tornoa izan da, eta kanpaina izan da, latza izan dena, ez da usteke mer edo asmatzen analizateke nola latza izatearen, mena aleiki bi alderri ikusi ditugu, alde batetik ikusi ditugu herri handiak eta aberatsak, dirudunak, poteretsuak eta bakarrik egon nahian, edo beren artean, handiak handiekiren da txikiak txikien artean, eta aski, eta hortan, da, hau izan da, mena izan da, ebai, eritxiketatik, nola asmoa bakarrik egoteko. Kampaina hau izan da aski motza, aski zorrotza, mena
Uste dut denek ez ginituen ber datoak eta ezkanakien bakotxak zer zituen indarrak eta ahuleziak eta hau eta hua. Eta uste dut handiek bazakiten, ongi, handiek bai. Esan dutan ez dirua badute estudio egiteko, estatistika eta geroari behiratzeko, eta txikiek ez dute. Txikiek ez dute, ez ziren ohartzen txikiek, eta hortan uste dut trumpatu ziren kontra zirenek, eri txikietan, ez ziren ohartzek nola zen handi baten izatea, bizia, eta zer indara, eta zer dinamikoak iran zen. Eta, ez da git, hartzen bada Zerrain eta hartzen bada Donosti, ikusi zer den bakotzen dinamikoa, hartzen bada jentetzen edo bizitzen eta arabera, bai, hemen ematen bada inbertsua zoin den Donostien eta inbertsua zoin den Zerrainen bizizale ekal, diferentzia handiak agertzen dira, eta hau da dinamika bat aurrera, ez da foto bat egiten, da ba, foto bat egiten da aurten, baina hamar urte buruan egiten bada beste foto bat, ikusiko da Zerrain hor egon dela, eta Donosti hor joan dela, eta indartsuago eta poteretsuago, eta ekonomia, bo, ni gehiago arloa dute nik ekonomian, fen, hortan, fen, hortan maite dut lan egitea eta gogo eta egitea, ohartu gira, hor, gue kampaina hortan, alde zirenek eta ni aldekoetan nintzen eta ni nire denbora pasatu dut urte batez esanez etzela bildur izan behar handietaz zenta kontrakoek esaten zuten denak hartuko digute eta nik esaten nien eta nik esaten nien ez kinelako elkarrekin zigutela dena hartzen. Dena hartzen. Zenta ez da ekonomia aipatzen bada eta ez badute handiek hor, handiek egin duten, kontrako horiek egin dutela kanpaina ikusiz haiek bazutela dirua eta dinamika, hori nahi zuten beren artean egon eta aberratsa, beti aberratsago eta hau eta hua. Baina, kusten zuten ebai, zabaltzen bazen iparralde guziai, beharko zela nolabait sustatu eritxikiak, gaurko gaia, eta sustatu beharko ziela eta behar bada amine bat, makizuz, bizikletan edo piripitan atzean hartu eta eraman. Eta hau da izan dena, eta nik astapenetik esaten dut, guk badugula gure hitza, entzun dut hor, uste gu Bittorek duen esan, nortasuna edo zuk, nortasuna ituria dela herritikietan, gehiago kultura, gehiago uidurak eta txikitzen dela, hiri handietan jentea gehiago nahasten da, kanpotik eta badela, eta gu badugu gure kolorea emateko elkartasun handi hori, iparraldeko komunitate hori, haman komunitate hori, sortzen den hori, eta herri handiek badute behar bada beren indara, eta haien indaratik zati tipi bat hartzen bada herri tikier emateko edo banatzeko, uste gut bizitzen ahalko den horako egitura handi bat, nahiz, badien kontrakoak eta kontrakoena ez dela finioa, no, jakin behar da Frantzian girela, eta Frantziako, ezaguna den, jakobinismoa zer den, eben ebada, Espainia una eta, bena, han ebada, eta han ezpada hola agertzen balkoietan eta Espainia bezala, egiten dela petik, azpitik, eta ez badela indar handirik lanean ari direnak, ez da din sortu olako egitura bat eta berezik Euskal Herrian, Euskal Herrikoa. Uste dut guk dena bat aspaldiko gogoeta dugun gure artean, gizarte zibilak aspaldidanik, ari da gogoetetan behar dela olako egitura bat sortu, ahalmen guziak biltzeko, ahalmen guziak. Albezaimeste ahalmen edo eskubide biltzeko eta gero gure politika eramateko, baina gure kontrakoak, Euskal Herrian barnen direnak eta Parisen direnak, beren lana ebai egiten dute, berbada ez dezagun lort olako egitura baten sortzea. Hortako nuen esaten astapenean sei aste geratzen zirela bano, ez dela fini, bihar arate hortxe da, bai, eta esan dizut bihar atxalean hor dintzala, bada Parisetik heldu den eta tropa bat bihargo izan Baionarat, ikusteko nola sortzen den, nola
txutitzen ari den eta gue egitura hori eta hor jakin dutanez hor dut dela ba hau mintzaldi hau hasi aitzin bon berbada ez dira etortzen dodo ikusteko mena bai eta ere kritikatzeko eta berbada bai ez dakit oztopatzeko zerbait egiteko doan berbada bihar goizan Baiona izan naiz mena bon hau da beste mena egia da badela indar bat eta indar hori txikiek ez dutela beren honetan baizik ikusten al baizik txipiek berdiela agertu, mai handi hortan, ez dira handiak baizik utzi behar, mintzatzen eta leku hartzen, eta behar bada alki bateki bi eta hiru eta lau, txikiek baute beren lekua, aurrera abiatzen den egituratze hortan txikiek bat egiten badute, hau da gaitzen ahalik, zenta txikiak, txiki bakotxe badu beren hortasuna, baina txiki guziek elkartzen badute, handiei lehentasuna dute. Abiatzen den bezala, eta hau da problematika ebai, handientako bena badira handietane inteligentzia mini bat dutenak, eta olertzen dutena, aleike txikiek ez dutela, ez direla segulan bateginik etoriko, eta hau bena bon, bada olako balantza bat, eta nik uste dut eginen den lehenik, eta uste dut eri txikien onean eginen den, eta dudarik bate gabe, orduan kontra ez. Eta erkidegoan, inaundi batean, eta bitu horrela entzeuri pixa bideratuko izut, eta gaineratuko izuet, zeuek ere entzuten dituzuenak, ere ziriko limokazen oski, ba, sortzeko, zuen arteko solasa, bitu hor erkidegoan, akaso dikotomia hori, txiki haundi kontra jartze hori ez da hain nabarmena. Zeuek esango zu, ez dakit, akaso identifikauta sentitzen zaren edo ez, beste batzuek dira larritasunak, badirlako larritasun batzuk. Hori gehitzea, horren dikere ja. Nik uste realitate territorial oso desberdinetatik azten gala ez, refresio hau. Eta bueno, lehen Michelek esaten zuen dazu gehin dezun galdera, ez? Nekazaritza posibilitatea, nik uste askotan gertatzen zaigula auzokoaren nahiago dugula, o gustatzen zaigula, ez? Ui paraldea joaten garenean, uste ditugu hango larrek eta hango hartzai gaztek eta dana gazta ekin, esaten, jo, guk hau nahi dugu, ez? Eta beraiek esan den ikute, jo, guk zu dauzkezuen fabrikak izan ezkio, ez? Orduan, klaro, danok beti nahi dugu bestek dona. Bueno, talen ikintzen duen garen kaldera lehen nengo erantzunez nekazaritza, eske, herri batek nekazaritza behar beharrezkoa da, bestela ez da herri bat. Azken finean ezinezkoa genduke herri konfigurazio bat izatea gure lurraldean, nekazaritza izango ezpago genuke, arrantza izango ezpago genuke, elekagai galde batetik sortuko ezpago genuke, baina gero kontutan izan behar dugu lurralde kudeaketa, herri honetan nekazaritzak egiten du eta beltzantzak egiten du. Orduan, askotan gauzataz konturatzen geha galtzen ditugunean, espero dezagun sekula ez damutu behar gizatea, baina Jaurlaritzaren konpromisoa izango da, herri honek beti nekazaritza izatea. Eta horretarako beharrezko diren bitartekoak jarri beharko ditu. Batzuk izan, no beste batzuk izan daudenak, zatio, ezin da konfiguratu herri bat nekazaritzarik gabe. Eta gaine etorkizuna behi da, elikagaiekin eta arazo bat etorreko da, azken finean azten ari da mundua eta bere rekursoa baita ari da xautzen, eta lurralde garapenetik aratago, bueno, elikagai gintza ere nola bai enfokatu beharko dugu, ez? Eta jarraituz gero egin zezun galderara, hemen ez dago lako desorekarik, zetio, dana oso lotuta dago. Euskal Hiria konzeptua, hala da, Michele lehen 40 minutu Isabeleko, aipatzen zen usten 40 minutuko distantzia. Gaur egun hemen Euskal Erkidegoan 40 minutu da, ia aldenik alde pasatzen duzu, ez? Orduan, noski oso desberdine da, oso desberdine da ikuspegi hortatio. Eta nik uste dut, horrek hori badaudela, eta uste dut, hortik aratago badagoela, beste konzeptu bat, eta 2001 sinatu zen pakto soziala, Bilbon sinatu zen. Eta gogoan dut, Ibarretxe zen lehendakari hor dut, eta sustatu zuten akordio orokor bat, arlo urbanoa eta nekazal edo landa gunearen artean. Eta pakto horrek pixka bat egin zuena zen, gizarteak eta alde urbanoak, iriko jendeak onartzen zuen landen guruneak gizarteari orokorren eta gure herriari egiten izion ekarpen eta externalidade positibo guzti horiek, ez? Eta hoi pixkanaka nik uste gizartean sartzen joan indela, ez? Eta momentu honetan badagoela horrelako, bueno, prestigio bat eta behar bat hiri arloaren ikuspegitik landa ingurunearekiko. Eta horeka hori pixkanaka ematen ari da, ez?
atzo hitz egiten genduen kanariarrak izan ditugu zean, ez? World Cheese Awards honetan, ez? Eta kanarerekin izketan eta galdetzen ziguten, da, zein da klabea, ez? Adibidez, gazta sektorea bultzatzeko, eta hartzantza izateko. Da, errentagarritasuna izate esportazioak, alde batetio, baina prestigio izatea baita, ez? Eta nik uste momentu honetan, herri txikiek egiten duten ekarpen horrek prestigio bat ematen diola gizartean orokorrean, eta orduan, ba, iparraldean gertatu lehiken, arazo hori ez dela inmarkatua hemen, ez? Orduan, gauza, arazoi guzti hori egatio, eh? Baina, nagusiki, 40 minututan zerkatzen dezulako aldetik aldekasi, eh? Egia da, esan dina oso. Atzo, nazioarteko gazta festa edo jaialdi horretan komentatzen zigutena zen, izugarrizko eskaerak, eskriptzioak egon diela, batez ere, bueno, hartzai gazta, Idiazabal gazta inguru hori hain famatua delako, baina jende oso interesatua zegoela Euskadiko beraiek kanpoa ditzen zioten hori, ez? Gazta kontzeptua, hartzaileak, herri txikiak, landa hori ezagutzeko. Eta izugarrizko aurtengoak eskaera askoz gehiago izan dituztela, horrek beraien atentzioa deitzen dulako, ez? Lehen Isabelek esatezun jasangarritasuna eta nik uste dut, balen esan dugu bezala, ez guk ez dugula beste erabatera ulertzen. Hori dana landu egin behar da, errentagarritasun bat bultzatu behar da, baina nik uste dut, garbi daukagula eta ezinbestekoa ikusten degula, gaur bitor da biok goizan egon gera hartzaileen foru internazional, lehenengo foru internazionalean, eta hartzaileek egiten dituzten lanak, paisaian aldetik, mantentze aldetik, zer izango liteke gure larrek, ez, bestela. Hori ikuste dut, zaindu egin behar dila, mantendu eta batez ere baldintzako betu, baldintza duin batzuk eman behar dizkiegu, beraien lana egin alizateko. Isabel, erantzu iguzu, zeuk botatako galderari, zer da jasangarritasuna? Zer da zuretako jasangarritasuna? Harrapatu nazu. Iskota, ala gallega. Bueno, nik detos moduz, ekarri nahi nuen maiganera bertze ideia batzuk zeren azkenean ere, eta da komunikazioekin lotuta. Zeren, batzutan, erten ginen, ez, herri txikiak. Zer da herri txiki bat izatea, ez? Eta nola zer da ulertzen dena, ez? Eta nik uste errebindikatu behar dugula ere herri txikiak direla eta herri txikitan badela berrikuntza. Badela inteligentzia, zen azkenean beti ekonomia eta zitza egiten dugula, ekonomia inteligente edo eta azkenean herri txikitan bada inteligentzia, bada berrikuntza, bada kultura, bada inguru giroa. Eta bada teknologia, zeren beti ematen du teknologia hirietan. Eta nik uste dut gero gainditu behar dugu ere, pues, aiztina aipatzen zenuna, ez? Haundiak eta txikiak. Eta beti lehian. Eta gero gure artean ere lehian. Bada hor programa bat Euskal Telebistan, ez? Herri txiki inferno handi, dan ez duen barna. Euskal Herria da. Bueno, bino azkenean ere jakin behar dugu herri txikiak ez daudela bakarrik, osea erran nahi dut, herri txiki bat, batek nahi balin badu garatu bere herria, ezin du garatu jakin gabe bertzekin egin beharko dula aztertu biharrak. Nik nire herrian bakarrikan aten nahi balin baditut gauzak, eta ez balin badut kontutan hartzen ondoko herriak ere gauza berak eskatzen txula, pues ez nahi sobera urruti joanen. Orduan, solidaridade hori herri txikien artean oso importantea da bultzatzea. Eta da, importantea da hori, eta gero bertzaletikan, behar bada, pixkot bakia ikia iriekin, ez? Eta harreman horiek sortzia. Eta harreman horiek, eta hirietatik ulertzea ongi zer den herri txiki bat, eta herri txikietatik ere ongi ulertzea zer den eraman nahi duguna eta erran nahi duguna hirietan. Eta hori netako importantea. Eta hortikan etorriko da jasangarritasuna. Zen herri txikiak ere oso importanteak dire ere bertze erronka haundiak gainditzeko. Eta hor jartzen dut mahai gainean ere ez dugu aipatu aldaketa klimatikoa. Bueno, ja. Bai, eta Isabelek esaten zuen ildotik nik uste dut herri txikitan beti negozioa edo aukera edo beti nekazal arlokin lotzen degula, ez? Eta nik uste dut pixka bat
iriki egin behar ditula, ez? Begiak eta belarriak eta esan, bueno, teknologi berri horiek eskaintzen digute beste aukera batzuk. Hementxe daukagu abaltzisketan logikalain enpresa bertako bi pertsonak sortutakoa, teknologi berri, marketing eta holako, bueno, deien inguruko aktibitate badaukatena eta 100 langile dauzkate, bertan. Beraiek beti adibide berdina jartzen dute. Uain gure etxeko ganbaran gaude, lehen ganbara zana moldatu dugu eta uain zabaldu azkunde bat behar dugu eta uain gure ikuilua zana moldatuko dugu eta 100 pertsona dituzte. Eta kontziliazio aldetik, langileen baldintzan aldetik, adibide bat dira. Eta nik uste dut, bueno, poliki-poliki ez degula beti nekazal eremua edo ustiapiena edo horik mantendu egin behar ditugu, eta beste aukera batzutan ere pentsatzeko aukera badaukagu, ez? Nik uste dut horrek aukera zabal bat eskaintzen digutela, bai teknologi berrik, negozio eta ekonomi, ez? Kontzeptu berri honek, eta erritxekitan ere aprobetsatu behar ditugula. Lehen esan duguna ez erritxekik bizirik, biztanlek bertan mantentzeko, ba, nik uste dut, ekonomik, erakargarritasun hori lortu behar degula gure biztanlei ere aukera berri horiek eskainiz. Maztakari izango baino, Silicon Valley-ak sortu horretiko. Silicon Valley-ak. Gurera moldatuz. Bai, egia da, kontzeptu bat badagoela, eta ez dakit zertaraino indarreko izan litzakeen edo ez, baina beti izaten dugu hiriaren beldur. Eta lehen ere aipatu duzu eta jarri duzu ez, administrazioa hirietan lantzen da. Eta hori zeuk esango dizuen, ala den edo ez, naiz eta herri txikietan bizizareten, eta bar, edo herri txikietatik zatozen. Baina eta herri txikiak, bizkarre emanda ez aldaude baita ere hiriekin. Alor horretan, beti beldur punto hori eta esan nahi dute atzera begira hori. Ze, kao, azken batean, iria gandik ze espero du ere txikiak? Hombre, nik uste dut hor, ni guri, bueno, nik nire esperientzia personala da, ni herri batekoa naiz eta herri txiki batean bizi naiz, eta ira joan naiz ikastera, minio beti bultatzen itzen. Eta beti aste burutan, herrira, eta gero ja bizi herrian, eta oain egunero joaten naiz irira, ez? Baina azkenean da, izan duzen, eta hori Pirinuetan ikusten dugu agitzongi, eta zuk ere aipatzen zinen, zabaldu zen gizartean, zuk arrakasta izateko, joan behar zinela, irira. Herrian gelditzen balin bazinen, azkenean, etzinun lortzen edo etzinen exitoko persona bez, etzinena... Etzinen horbait, ez? Etzinen horbait, hoxe. Eta nik uste dut hori dela gainditu, uainekan gainditu behar duguna. Zen etxetan erraten zen, bai, etzuaz ikastera, eta alde mendik zen hemengo bizitza, pues ez da hona, eta hori erran dugu, eta guainekan nik entzun dut hori guainekan, esken nik ez dut nahi nire semendako nik egin duten bizia. Hor bada guainekan gauzak gainditu, hor badira gauzak gainditu beharrak. Orduan, bizkarra eman da, ez dakit, beldurrakin, pues behar bada bai, bino, baiteri ikusten zen iria inbidea pixko batekin, ez? Hor dago etorkizuna, hor dago dirua, hor dago ez dakit etorkizuna, horrela ikusten ziren. Eta nik uste dut lortzia herri txikiek duten potentzialidadea bizitza eitiko, lan eitiko eta bizitza eitiko, hori da gukoain gaur egun dugun errokunka undiena, ezker txikiak dire bizitzeko. Ez bakarrikan etortzeko asteburutan edo loikera. Bihar dute izan bizitzeko eta hortikan ikusi behar ditugu gozak. Eta hori egiteko ezin dugu bakarrikan, herri txiki bat berak bakarrik nire ikuspuntuz ez du jauze lortuko. Eta orduan hor sareak bilatu behar dire eta jakin behar dut nik ze gertatzen zaion bertze ondoko herriari eta bertziak jakin behar dut nik zer behar duten. Eta hortikan bilatu indarrak. Bitxo hor esan dezu, besteren artean, barruko dinamika endogenoak sortzea da, klabetako bat, gakoetako bat. Bai, gu programa bat espreski horretarako badugu eta oso ondo funtzionatzen du, ez? Azken finean, herri baten azentzia bilerak egiten erriko eragile desberdinekin,
pixkanaka jendea biltzen juten da, eta hortio, bueno, egin duzu plangintza bat, ideia desberdina sortzen joaten dira, batzuetan ideia horietatik enpresak atera dira, eta beste tio, elkarte bat atea da. Orduan, bueno, azken finean, gizarte batek pixkat eratua egon behar du, ez? Etorkizuna izango baldin badu, eta askotan ikusten duguna da, ba, deseratu egin direla. Beharrezkoa da pixkat hori bultzatzea, ez? Pixka bat ahinuak esan zuen bidetik baita ere, bueltatu beharra gaude pixka bat, herriak beak izan behar du bere garapenaren lehenengo arduradun. Osea, guk ezin deguna da planteatu, ez dagolako hasteko soluzio magikorik, planteatzea baritak ikutut esan da, hemen garapena sortzen dut, hori oso zaila da. Eta dirue, importantea da, baina diruz bakarrik gauzak ezin diein, eta askoz garrantzitsua da, eukitzea, oinarrizko sare bat, herrian bertan, eta horrek, izan dezake, hoi da oinarri azken finean, gero laguntzaz eta, bai, diversifikazioko enpresak sortzeko, edo elkarteak sortzeko, eta hori da, nik uste dut, urrungo erronka hori izan behar dula. Zerbitzuak hobetzea, baina batipat, gizarte, herri txikitako gizarteak beize orekatzea eta beize lotzea bere jartean. Herri atzuetan beste arazo bat izan dugu, Bizkaian batipat. Eta da, herri txikitara iritik jende asko etorri da, bertan bizi zienak aine etorri dira, azken urtetan izan da, bueno, urbanistikoki azkunde handi bat, zenbait herrietan, eta horrek arazo asko sortu ditu baita. Bertan bizi ziren betikoen artean eta kanpotik datozen artean, zati kanpotik datozenak, eta nire ustez kanpotik datozenak onartu behar ditu bertan dauden kodigoak, eta zaldeantziz, bueno, askotan kostau zaielako, ez? Baldin bada, datorren jendea, gutxinak etortzen baldin bada, erresintegratzen da, asko batera etortzen baldin badira, kasu batzuetan, azken urteetan, azkunde urbanistikoarekin gertatu duen bezala, hor baita talkak sortzen dira, eta kasu batzuk baditugu, talka haundiak izan direnak, ez? Orduan, bueno, hoi pixkanaka ekibikien junbarreko gauza bada. Urrutik gabe gainera, arazo soziolinguistikoa bera. Adibidez, baita. Bai, bai. Arazo soziolinguistikoa, okuk izkuntzarena... Izaera, zer ematen duen maiz ez eta... Baina kodigoen are bai ez, adibidez, arazo bat oso kuriosoa aurkitzen dugu landa herrietan. Gaur egun, txerri esplotazio bat, edo oi esplotazio bat, jartzea da milagro bat, inok ez du nahi. Bere herrian, esplotazio bat. Eta kasuak gertatzen dira, zuk baduzu zure etxaldea, zure baserria, etortzen zaizu kanpotar bat ondora bizitzea, eta handik bi urtea denuntzia sartzen dio baserritarrari, ousaia dagoelako, edo, baina zu etorri zara bizitzea, zure kondizio guztiekin, osea, goizeko txori txikiak, eta hori bai, baina ingurua sortzen dituen zeak ere hor dituzu, ez? Orduan, hor nik uste askotan, falta zaigula kodigoak, etortzen ari kodigoak ondo esplikatzea etortzeko momentuan. Eta hor sortzen ari da baita, ez? Orduan, horrekatik, ondo, gizarte kohesioi oso importantea da gauza askontzako, nekazaritza mantentzeko, bertati proiektuak ateratzeko, herri orekatuak izateko, herri lotuak izateko, ez? Azken finean, helburua izan behar da, gure ustez behintzet, urrungoetan zerbitzu eta zaparte, eta ekonomia sortzea zaparte, izan behar da, gizarte sare oso sendoak izatea herri txikietan. Zatio, aipatzen zen bezala, ba, nortasuna mantendu baldin bada, euskeraina handietan, herri txikietan mantendu da, osea, guzti horrek etorkizuna izango baldin badu, benetan behar ditugu herri kohesionatuak gizarte ikuspegitik. Eta hori da pixka bat urrungo erronka nagusia. Ze, soluzio moztu eta kendu ingo diot adiera hori, baina magiko badakizu zer den gaur egun? Magiko. Interneta edukitzea. Banda zabala. Ainhoa, aipatu dizu gehiago, nola dago hori? Bueno, ba, ari gea, nik uste dut, ba, hain beharrezkoa ikusten degula, ba, aipatu ditugun gauza guzti horiek martxan jartzeko, edo bentsat pixka sustatzeko, ez? Herri txikietan, bueno, nik Gipuzkoakoa itzengo dut, gero bitorrek orokorren itzengo du, baina Gipuzkoan azterketa bat egiten nahi gea, herri txiki guzti horietan ze behar dauden, zentruak nu dauden, konexioak nola egin behar diren, bueno, herrigunean nola antolatuta dauden, eta gero baserriak eta zenbait distantzira nun dauden, auzoak eta asmoa daia, urrengo urtetik aurrea, bueno, pixkat koordinazio hori lehen esan diguna da, ez azkenen erakunden arteko koordinazioaren bidez, ba, ja zabaltzen hastea.
Ba, ezin bestekoa dalako, ez? Eta guk ustean gaur egunen, ba, interneta, kobertura hori edukitzea, eta bueno, azkenen baldintza horiek, teknologi berriek eskaintzen diguten aukera horietaz baliatzeko, beharrezkoa dala, eta guk hor, ba, herri txikik eta hondik, bueno, eskubide berdinak ditugula, eta aukera berdinak izan behar ditugula, ez? Eta nik uste dut, ba, hori urrengo urtetik aurrera, ja, ba, benetan ja izango dela. Ertxekitan, guneetan, bada proiektu bat Eusko Jaurlaritzako gune horietara zuzentzeko, eskola, kazetagune, osasunetxetara, eta bertara iritsita, errezagoa izango da, ba, herrik askoan desplige hori, zabaltze hori egitea. Baino, gure helburua bai da, bai herrik askotik bertan eta herrik askotik kanpon bizi direnei ere aukera hori eskaintzea. Bueno, hainak aipatzen duen bezala, ja ezin dugu denbora gehiago egon herri txikietan daukagun egoerarekin konektibitate aldetik. Orain dela 2005-an osean egitzen Kazeta Banda Zabala lehenengo programa, han WiMAX bidezko konexio batzuk jarri ziren herri guztietara iristeko. Hori ez da nahikoa, ondo dago, ekimen bezala, eta momentu hartan ondo zegoen, mega bat ematen zen, bi mega, garai hartan ondo zegoen, baina beti tokatzen zaigu herri txikietara iristea bigarren teknologia aukerarekin, ez? Eta guk hor ikusten duguna, eta egiten duen hausnarketa da, gugea beti turmaletillotzen goma egiten duen atzeko korrerista bezala, ez? Osea, gu aiatzen gehan den ja aurrea indu ez pelotoiak, orduan jarri gen duen WiMAXa, eta WiMAXa jarri zanen da edatu zanen, jo, ja, orduan mega batekin ez erretzen ekin. Orduan, ja, zien ADSL 6 da, 10 da, ez da, orduan, zen nahi dugu, eta guk teknologia ipatzea ez da polikia, baina nik nahi dut Donostiko zentron daun konexio berdine. Punto. Eta hori da fibra optikoa. Orduan, gure apustu eda fibra optikoak iristea lurraldearen zatirik handiena. Identifikatu didera zein diran zona txuriak, zatio, zona txurietan bakarrik eman dezakegu laguntza publikoa edatzeko, besteak suposatzen da, konpainiek egingo dutela, eta zona txurioik identifikatuta, lehenengo ekimena izan da, Jaurlaritzak lurraldean dituen berek diren puntu guztietara, iristea 100 megatako abiadurarekin. Hau da, eskola, ertzantzaren komisaria, Osakidetzako konsultorio, osea, guztietara, 1600 puntutara, ja da, iritsi gara 1600 puntuetara 100 megarekin, ez? Eta efekto bat eman da. Ni ataundarra naiz, ataungo kasua esango dizuet, ba, ataungo eskolara ekarri zenean 100 megatako konexio hori, ba, telefonoikak ere baki zuen, ba, auzoan, San Martin auzoan, edatzea bere kabuz. Eta hori eman da, erkidegoko 100 herrietan. Momentu honetan, 1600 puntuetako edapen horren ondorioz, 100 puntuetan edatu da 100 megatako abiadura hori. Eta da teknologia bera Donostian erabiltzen dena. Zein da bigarren pausoa? Bigarren pausoa da, edapen hori egiten denean, ikusi zer da falta den, danetara iristea fibraz ezinezkoa da, osea, ez daukagu dirurik horretara iristeko, herri bezala. Ikusi barko dugu, guk pentsatzen dugu, 150 biztanleko kaskoetara fibrarekin iristea bermatu dezakegula, eta hortik kanpoa ba beste soluzio mata batzuk planteatu beharko ditugu gure ikuspegitik. Bueno, gero Gipuzkoako Foru Aldundiak baita bere osnarketa badu, Bizkaikoak badu, Arabakoak badu, eta egin behar duguna da danok informazio bera jarriko dugu mailan gainean. 1600 puntu hien edapenak ikusiko dugu zer eman duen herri txikietara, eta ba, gero elkarrekin, bueno, itzartuta duguna behintzet instituzio bezala bai da hiru foru aldundiekin eta Jaurlaritzaren artean, eta eudel udalerrien elkartea kontutan izan da, izango litzeke, ja datorren urtetik hasita bi hiru urtetan, ba, iristea lurralde guztira, zuntz optikoarekin, 100-150 biztanleko nukleotatik gora. Eta ikusi beharko dugu, ba, baserri eta lan nola iritsi, zati baserri guztietara zuntzarekin iristea oso komplikatua da. Orduan pixkat hori ja nahiko plafinifikatuta eta nahiko erabakita dugu. Isabel Michel, Nafarra honetan iparraldean. Bai, gure banda zabala zabaltzeko plana egiten nahi gara. Hiru departamentuen artean nahi gara hori bultzatu nahian. Hasiera batean ja mapak zuek
aipatu duzuen bezala, ja mai gainean ditugu, aski ongi dakigu zer dugun beltzean eta zer dugun xurian. Hor, claro, erronka da, ba, enpresak aletzen dire, la, aletzen diren lekutara, interesatzen zaien lekutara, orduan bertze gainekoak estaltzeko eta aletzeko behar den bezala, ba, sartu behar dela diru publikoa. Orduan, alde hortatikan, ba, zerbitzu orokorretara, pues, badituko ja plangintza batzuk aletzeko lehen bai lehen, ba, zukeran duzun bezala, ba, osasun zentrotadera, ikastetxetadera, baina bertzaletikan ere nahi dugu poligono guztietan egotia ez zabaldua, bino bai atian puntua hortikan gero, ja nahi balin dute zabaltzeko, zen behar bada horrata aletzen balin bagara, ja hortikan behar bada bai enpresak edo pues, bueno, telefonika operadoriak nahi balin dute zabalduko dute, eta behar bada hor ikusiko dute errexago egitea. Eta gero bertzaletikan guk gure departamentetikan azpiegitura planan sartu dugu ere 4 milioi hiru urte hauetan egiteko eta batez ere herri txikitara ailegatzeko. Eta hortan gabiltzan, zeren guretako oso importantea da ere. Zeren gaur egun zukeranduzu interneta eta bueno, eta azkenean berrikuntza handi heldu da hortikan eta bait ere komunikazioa, ez, eta harremanak hortikan ere sortzen aldire haunitz eta salmenta eta bueno. Gaur egun bizitza hortikan heldu da. Michel, magia interneta da? Bai, interneta da, da azpiegitura bat da bide bat bezala, ba, hau da bide elektronikoa eta bestia da bidea kotxeetakoa, autoetakoa, denak beharrezkoa dira, baina ohartzen gira alaike entzuten eta plangintzak egiten direla, segur naiz eta Bilboko udalak askoz goizago izan duela interneta eta ODB-a egiran zerraineko udala beno. Eta nola erran lantegi bati edo planteatu nahi den bati egin zerrainen, ez palimada azpiegitura. Eta orduan izango da zerrainen egun batean, bena Bilbo maino 30 urte edo 20 urte berantago, orduan artean Bilbo handituko da, oano azkartuko, eta han hemen pausatzen zen lantegia, han planteatu da. Beti da, ba, ni mintzo naiz ez herritik, benai bai herritik, herritxikitatik, eta hau da ikusten duguna. Eta ikusten dugulaik, nik ikusten dutelaik, nekazaritzatik ez dela hainbeste lanpostu izan denetik, izan da askoz gehiago eta herriak bizi ziren nekazaritzatik baizik, eta bai, orduan, baina orain, ez da posible hau, nekazariak laborariak beharrezkoa dira bai ingurumena zaintzeko, bai ekoizteko, eta badugu goetak bat Siberoan, Siberoan nola ez dena organikoari eta bilakatu, dena itzuli. Esan plangintza bat, ogoi, 30 urtez, han diren eta laborantza guziak, eta ikusi, estudioak egin behar dira, soinek nahi duen lehenik, eta hortan traba izango behitira, eta ez da problemarik, baina ez da aski hau, ez dut uste gure ibarra bizirik atxikitzeko. Eta hortako, azpiegitura behitugu, mena azpiegiturak besteak beno berantago izanen ditugu. Eta horrean, nola lehian sartu, izate behar lehian sartu, dena anaitasun ez, dena elkartasun ez dena idut, baina lehia bat da, ikusten ditugu handiek, eta ez da aski, baiunan ikusten, ni ekonomia bizi, eta ikusten ditut egitasmo handiak, Frantzian, Pariseti pasatzen dira, Parisek ez baitu nahi, Lione edo Marseillean edo Bordelen sartzen dira, eta Bordelek ez baitu nahi, Baiuna edo Paue eta olako, baina Siberurat etortzeko, ez da, ba, internet eta fibra eskaza izango da, eta butika, baina enetako garrapen bat, baluzkete lurralde denek ber bete beharak beterik, eta orduan da lehia bat edo aindatasun ez zerbait. Guk ez gira nahi eskaleak izan eta guea nahi handiak lagungitzala, ez da helburua, eta eritxiki batek, badu handi batek bezainmeste bizitzeko eskubidea eta handienteak burua gora bizitzeko, aldiz ez ditugu behar, ez da itzona, ez ditugu behar armak. Eta nola egin gerla ekonomiko hau, ez baitugu behar armak. Nola pentsatzen da hola egitea. Bada, hemen bada, holako nola esan dut, bada ohitura eta administrazioa hala gisa planteatu da, eta politikoki bai,
ez ikusteko eritikiek bakarrik borokatzen ari beren bizientako eta beita handia, beita aspaldidanek diputazioa eta aspaldidanek elkarlan hau sortua beit eta hemen aldizan ikusten ditugu oai sortzen den herri elkargo handi hau, bena horta iritsi gabe, hamar txiki ziren, eta ikusten dut gulaik, txikien txikienak ezin zituela ez, egun eroko zerbitzuak bere bizizaleri ematen eskaintzen ahal, esan nahi da arzaintza, erlakoak, ezin zituela, eta aldiz handietan herriek bazutela nahikoa eta bon, problemai gabe eta aberaski egiteko gauzen, hau da normala ez dena, eta orduan lehian txartzen gira, eta orduan txartzen gira, olako borokoa bat, eta ez bizkar emateko, nuntin nahi den geografia hola da, gu hemen gira eta zuek hor, eta bon, elgarekin bizitu beharko dugu nola pait, bena. Ez zereski, ez da, hola, eta ez baitugu eta ez baiturak gutienez edo ahalak herri handiek dituztenak, ez dakit nola biziko dira, mendi herriak, izaba aipatzen noen, mazuk ezagutzen dituzten nimen hobek, mendiko herriek jentetza galtzen dute, orduan, urruntik ikusten dira, bena, galtzen dute, orduan, bai, azkenean, bai, fibria eturiko zaie, bena, zer jentetze erdia joan eta nola itzultzen da bere jentia, nola bizi, edo da politika bat, esanez, hau atxikiko dugu, hau atxikiko dugu, hau eta hau itzaltze utziko dugu, eta fein ez da git, bon, gizarte batean hau ez da onargari, reforta, segura, bena, bon, aleike, bada kezka hau, ikusi, badela, hau da mundua bezala, bada mundu hau aberatsa da, hemena aberastasun hau, ez da, ondo banatuta, eta hau da ikusten eritikietan. Bai, desoreka hundia dago, guan ikan zenbait lekutan, eta hori da erronka hundina, gainditu beharrekoa. Ez aderen induan, Elizan gaudeko katuta eta kanpaiek salatu gaituzte, zortzietako kanpaiak eta gueneko gainan ditugu, tarte txiki bat alare horrendik ere zabaldu nahi dut, berando hasi garen ez, horri zor, tarte hori ere zortzietatik aurrera eraman egingo dugu, pikin bat, eta luzatu nahi dizuet, ba, zeuek ere parte hartzeko aukera hori. Aldez aurretik hori bai jakin nahi dut, eta zeuek ere hartari jakin dezazuen, eta ez du zakarra izan nahi, zuzena bai, baina zakarra ez, zuen muskulua zein den. Alegia, zuek administrazio bat zuen urrezkari zaudete hemen, bakoitzak bere saila, bere departamentua du, erakunde horietan, erakunde administrazio nagusi horietan, zein da zuen muskulua, zein da zuen eraginkortasuna almena. Zekaro, zuen borondate eta asmo zintzoen eta honenak jakin ditugu, baina almena? Lehenik administrazioa antik onatek hartzera. Eta ikusi jenteak nola biziko duen bere bizia egun guzikoa, eta ez tonez bere buruan kamiatuko bere ikusmoldea. Zenta, nik hala bizi dut, nik hala bizi dut, ikusten dut hor, eta hor dugu gogo eta ebai elkartze handi horrek ilan guki, bon. Hemen egina da eta herriak handiago dira, badira auzoak, mena herriak handia dira hemen, han txikia dira, entzun duzen bezala, eta hortan dugun, gure artean, autetxi guziek, gure artean dugun ez da bada, orain hasten da, lehenik teknikoa zen, dirua, inbertsioa eta zorrak, eta guai hasten gira nolan tolatuko giren. Eta zenta lehen hamar herrialdi edo herri elkargo txikiago, eta guai handi bat, ena zentroa bat izanen da numait, eta administrazioa, eta geho bileratik ondoren jatetxeak, eta hori guziak, zerbitzuak, informatika nuntik nien da aldiz, oai, hamar herrietan edo hamar elkargoetan bakoitza bazuen bere zerbitzua, bere bai, ondoan zen sozietatea, informatika zerbitzua ekarten zuena, aldiz hor, izanen da sistema bat bakarik, informatika sistema bat bakarik, eta horren zaintzea, horako, gauza asko dira, nik administrazioa antik unat. Eta ikusi jentia lehenik etoriko den, eta geho biziko den, eta uste dut bere ikus moldea kanbia lezaken ordean. Egia, uste dut, nahi bada, hau da politika hutsa, nahi bada, uste dut, posible den lantegiak ez ditian han meta denak, eta amini bat
bana ditian lurraldean, zenta badakigu lantegiak banatzen badira, eta ikerketa zentroak eta hori guziak banatzen badira bakotxak lore babezala, soroan bere lili ekarten duela. Hau da. Urte guz, zentralismoa horrek eta denetan ikusten dela, handitzen direla handiak, eta ahultzen direla txikiak. Eta ez da nola egin txikiak bizirik egon diten eta azkar egon diten. Normalki txiki, baina zenta erabakizaleak, antolakuntza normal batek, gizarte, txiki batek behar duen bezala, baina uste dut hau. Iparaldeko eredua, eta Navarroko gobernuan, zebok, landa garapena ingurumen eta toki administrazioak ze jardu. Bueno, nik uste dut, guretako erronka handia da eta hortan gabiltza eta herri txikiaren alde egin dugu apustua, baina serio. Hori lehendabiziko gauza. Baina gero bertzaiteka nik uste dut, ni guain sartu berria naiz administrazioan, baina egin bertze urtetan egon naiz bertzaldean. Eta orduan aski ongi, dakit zer den eskatzia eta beti urruntasun bat sumatzia, ez? Eta erantzuna aletzia horrela, berando eta batzutan hau da dagona eta listo eta hor konpon, ez? Hori zen haunitzetan nik jasotzen nuen erantzuna. Orduan gukuan gure almena da benetan horreri buelte matia, tarratia, ez. Gu administrazio bat gara, eta gure lana da administratzea. Eta administratzeko egin behar duguna da entzun. Eta joan behar dugu herrietara. Eta tebi behar gara gure bulegotik. Eta joan behar dugu, berak errandun bezala, entzutera herrietara. Arazoak entzutera, mino bertara. Zeren haunitzetan, ohitura da, tor zaitezte guri erratera, irira, nire bulegora zein den zuen arazoa. Eta ez da gauza bera, paper batean ikustea, edo bai, pantalla batean ikustea, ze planoa dagoen, edo zer arazoa dagoen, edo joatia, eta hitzeitia, nekazari batekin, alkate batekin, edo zeinekin, eta bertan ikustea zer den gertatzen dena. Eta hurbiltasuna bihar da. Bihar da, alde batikan, ongi ulertzeko nola egin bihar den lana. Eta politiko batek, edo nik kasuntan, nire postoan egiten alduten lana da gauza bat. Bino teknikariak ere hor daude eta batzuk nibino lehenago hor daude, gero hor jarraituko dira, jarraituko dute lanean, eta beraiek ere badute zer aldatu eta lan egin bertze modu batez. Eta netako hori oso importantea da, hurbiltasun hori lantzia. Azkenean harremana administrazioa eta jendiekin edukitzia egunero eta konfiantza bat sortzia, zen gaur egun gizarteak ez du haunitzetan konfiantza. Galdu egin da, eta hori berreskuratu behar da. Eta ko. Gipuzkoako diputazioan. Guk daukagun aldundi bezala markatu dugun erronka nagusia esango nuke, da Europa mailan gizarteen desberdintasun maila gutxien daukan lurralde batea iristea. Gizarteko desigualdade hori esaten dana, ez? Hori maila, referentzi bat izan nahi dugu, eta ez gaude gazki. Baina, nik uste dut hortarako esaten dugu, eta gu daukagun gure sustapen ekonomiko eta landa garapen departamentutik bultzatzen duguna da, eta batez ere lurralde orekako zuzendaritza hori erabiliz, Aixabelak esan duen bezala, administrazio, gertuko administrazio bat izatea, jendearekin elkarrizketa bat bultzatzea, sustatzea, beti esaten dugu, arazoak daudenen normalen etorri egiten dira, baina egun nahi duguna da, proiektu berri bat, zerbait proiektu estrategiko bat, zerbait bultzatu nahi denen ere gure gana etortzea eta kontatzea, ez? Da gure laguntza askotan esaten dugu, gure bide lagun izan nahi dugu, ez? Proiektu guzti horietan. Eta nire ustez, sustapen ekonomikoko departamentuk egin behar duna da, azken finean, enpresakin lan egin, gizarterekin lan egin, aberastasun hori bildu eta gero gizarteari banatzeko, azkeren desberdintasun hori balik eta bajuna izan da, eta alik eta hobeto banatzeko. Eta banatze horretan ere,
ba, ze importantea dan, ze garrantzitsue dan, jendeari entzutea, jakitea, beharrak zeintzun dien, oreka hori lortzea, ez? Azkenen, nik uste, gertuko administrazioa sentitzea hori da, ez? Itzeitea, entzutea, elkar banatzea, azkenen ez, beharrak gu hortarako gaude, nik beti zaten, eske nire lana da, gure lana da, entzutea eta laguntzen saiatzea, ez? Eta Jaurlaritzan. Kanpoa behida o barrua behida? Barrua behida. Zure galdera egitzen zala, barrua behida. Ondo zatoz, Bitxor, nik esaten ba, hauek ari dira politikoena ere egiten, batera eta bestera joan ez, baina negia da, eta Bitxor, zure kasuan bertan ez da, zera, nekazaritza arrantza eta elikagaien politikarako sailean, sailak berak, administrazio osoan, erkidegoko administrazio osoan, Jaurlaritzaren administrazioan, ze muskulo duz, egier duz, ze, zuzenago esan da, haintzako zat hartzen da? Gure zaila da, garapen ekonomikoa eta lehiakortasun zaila. Gure zailburua, Arantxa Tapia da, eta hor dauzkeu lau zailburu ordetza. Dago industria, dago berrikuntza, merkataritza eta turismoa, eta nekazaritza, arrantza eta lehiakagian politika. Gu gaude, gugera, bueno, ba, pixkat, arlo ekonomikoarekin zer ikusi duten, ze hortan sartuta. Zatik, zure galera hortik ulertu dut, ez? sekreto bat, kontako izuet, bueno, publikoa da, eta gauza bat oso harrigarri dana, eta nik uste dut askotan jendeak gauza nertu inbardi, ez? Gure sailean, nekazaritza zailburu ordetzak eta industria zailburu ordetzak oso antzeko horrekontu dute. Adibidez. Adibidez. Eta nik uste dut, hori dela apustu bat, beti danik, Jaurlaritzatik, eta bai beste administrazio gere, ematen zaion pisu ez delako ekonomikoa bakarrik. Ekonomiko izango balitzeke, noski industriak gurean oieneko barne produktu gordinaren uneko oita laua, oita lauta pikoa uste du suposatzen duela momentu honetan. Nekazaritzak uneko 0,7 suposatzen du, arrantzak 0,2 eta elikagai gintza industriak 2,7. Orduan, alderatzen baldin badugu, ez da neurtzen bakarrik, ez? Arlo ekonomikoa, eta nik uste gure indargune nagusia dela danak asumitua dugula, bai, bueno, eta nire zailan, landa garapenera sartzen da, forestal gintza sartzen da, beste gauza batzuk esartzen da, landa garapenera hor dago. Uste, asumituta dula Jaurlaritza osoak eta gizarteak orokorrean, gure arloaren ekarpena herriari, ekonomikoki, barne produktu gordinean ikusten dena baino, asko zatzere haundigoa dela. Eta hortik egiten dela apustua. Orduan, indargune nagusia hori da, eta gero dago legea. Eta legeak ematen dio, nahi guzti horri ematen dio, bide bat. Eta esaten dugunean Banda Zabalaren edapena espero dut ez nekazaritzatik ordaindu behar izatea. Ez da horrela izango gaina, ez? Azken finean herri proiektu bat delako. Eta horretarako dugu legea. Eta legeak esaten duena da landa garapena, herri txikien garapena, erkidegoan, da danon ardura. Ez da bakarrik nekazaritza alorra duen departamentuaren ardura. Eta hori nik uste dut asumituta dagoela, eta horri forman bateko lege bat dugula, ez? Baina oso datu esanguratsua da industria zailburu ordetzaren eta nekazaritza zailburu ordetzaren aurrekontuak antzekoak izatea erkidegoan. Uste horrek nahiko garbi jartzen duela, badagoela, borondate zabal bat, herri oreka hori mantentzea. Esaten duguna da, tio, gure herria ez litzeke izango dan bezalakoa, herri txikiak izango espalio, nekazaritza izango espalo, arrantza izango espalo, elikagaintza izango espalo, gazte izango espalo, araba herriak horre izango espalo, bueno, gauza guzti hori izango espalo, desberdin izango litzeke, eta nik uste badagoela nahi bat eta politika bat asumitua alderdi guztien ikuspegitik, eh? Ez dut uste gauza alderdikeri gauza badanek, eh? Danon ikuspegitik badagoela hori asumitua, eta hori dela, nire ustez, erkidegoan, herri txikien garapena ekarriko duen palanka nagusia. Na, erki Bitxor, langa zabalduta ikusi ez dut ondo pasatzea. Horain kameretatik bixet ies egingo dugu, zeu hoi publikoari begiratzeko, norriteke zerbait kontatzeko, galdetzeko balin badoka, horain txe, unea. Jantzi ikusi duzuen seinale bestela, hau, hotz egiten du gainera eta ez gaude luze egoteko, beraz, gogoratu, kongresu honen nola baiteko lehen arrasto izan dela hause, eta horreindik etorgozizio, bai, barkatu, nun? Lehena. Barkatu. Nizu maiatien ator, hogeita lau urte askat, eta nire galdera da, benetan nekazari mundua bultzatu nahi bada, hori da nahia, baina resultau bada, baserritarrez ne behiakin dagoenanak izten nahi diala. Orduan, nik uste dut zoze faiatzen dula zen nahi dan, eta realitatea da, baserritarrak ze bide hartu berdeu.
Eusko Jaurlaritzakiko, Gipuzkoa, o... Osa, errealitatean nahi eustet bi mundu... Bai, nik uste dut, egia, esan dezu bezala, nahiak eta asmoak bat dira, eta gero, azken finean, realitate askotan besta bada, ez? Eta esne sektorea ipatu duzu, eta daukagu arazo bat. Danok, uste dut, momentu honetan daukagu arazo bat. Eta arazoa da nagusiki, esnearekin gertatu dena. Hau da, hain mundu globalizatuan gaude, ze produktu askoekin, gure eskumenetik eta gure kapazitateetik haratako dihozten gauza gertatzen dira. Esnearen kasuan, kuota kentzea erabakizenean, Europatik erabakizenean, hainbat azterketak egin uzten, hainbat adikiukin bilerak egin uzten, eta esaten ziguten, ez, lasai onzak ezte, zatio, Europan hiloko da, ez da izenbat milaka hektolitro, zenbakia konkretuk ez naiz gogoratzen, baina horri beste hiloko da ekoizpena, baina Txinan hiloko da konsumoa ez dakit izenbat, horri beste, ez da, gau, esaten ez du. Osea, haigatik egitzeken, azken finean, Txinan gertatzen den edo gertatzeztan gauza baten ondorioz, hemengo zea gertatuko gara. Orduan, guk asmo onak ditugu, ikusiko zendun bezala, gaina, pentsatzen dut, emango benuen itxura zela, zerbait kontrolatzen deula, ez? Baina, askotan gure erabaki kapazitatea dago gure arlotik kanpo. Ara guztiz, alata guztiz, nik uste, esne sektorean konkretuki, ez daukegula hain egoera txar bat erkidegoan, nire ikuspegirik, datuak eman da. Sektorearen edadea gutxi gora era, eguneko, osea, 46 urtekoa da, sektorearen sortzepe maila nahiko txikia da, hau da, egindako azpiegiturak eta ordainduta daude, orokorrean, estadistika da, gero, igual, zure kasua ez da horrelakoa, eta estadistikak ez dute zertarako balio normalako idokantzai honen, eta bestetik daukagu sektore oso estrukturatu bat, ez? Oso estrukturatu bat, eta momentu honetan gehien ordaintzen duenetako bat, Europa osoan, daukan estrukturagatik. Eta itxi dira 12 esplotazio, erkidegoan, azkeneko nire euskadan nara bera, 12 itxi dira azkeneko hilabetetan, eta ez da bestekin konparatuz gurea oso asko zobea dela, baina dibez, Galizian gertatu dena, sektore estruktura falta horrekatio asko zokarragoa izan da, ez? Eta zein da arrakasta, ba, nik uste eta arrakasta da, azken finen daukagula sektore bat estrukturatu eta gaina transformazioari lotua dagoena, ez? Kasu honetan, ba, bueno, ba, kaiku eta iparlaten arteko lotura horrek sektorearen zati handi bati, ematen dio egonkortasun handi bat. Eta gero daude beste alor batzuk bultzatu barrekoak, ez? Eta dibidez hor sartzen dira sektoraren beste atal batzutan, ba, gaztarekin, gazta transformazioa bultzatu barra dago, produktu transformazio berriak bultzatu barra daude, hortan gabiltza, hortan saiatzen ari gara, merkaturatzea gerturatu barra dago, merkaturatzea hildo berriak bilatzen saiatzen ari gara, osea, guzti hori egiten ari gara. Zoritxarrez ez daukagu gauzak bat batean egiteko aukera hori, kasu batzuetan denbora behar da, hartzen diren erabaki horiek bere ondorio izan dezaten, eta bestetik esaten dizut, esnearen kasuan adibidez, gure erabakitzeko kapazitatetik asko zaratago dihozten erabaki die. Bueno, ministeriotik erabakitzen dien tetik ere, haratago dau. Orduan, oso komplikatu da horrelako movimentu handia daudenean guretik gauza asko egin alizatea. Baina zorionez, esnen kasuan uste dut nahiko ondo eutxi zaiola, nire ustez, datuen arabera. Zaude, mikroa helaraziko izugu hementxe, bertan, aurrean. Bai, entzun dut hor ideia bat interesanta, behar bat balio duena berriz hartzea da diskriminazio positiboa ekatu duzu. Hori konkretuki, ze nola gauzatzen aliteke, ze forma hartzen aluke, ene ustez idea hori, balin bada zeraiko adierazpen bat ideia horrek behar du barnen izan. Nire ustez. Zer nizu erratioz? Zer nizu gezan. Zer nizu bideo bizu. Aber, adibidez, azpiegitura planan, hor ditugu, errandizuet, 100 milioi euro banatzeko Nafar guztian, ez? Eta hor banatzen ditugu, hiru ataletan diru laguntzak. Batean dire azpiegitura handiak, Nafarro mailan egin behar direnak, ur hornidura, zaborrak, tarolako gauzak. Hor ditugu, 34 milioi. Bertze zati bat dire, da, 43 milioi, nik uste direla, bertako inbertsio, hau da, herri batek nahi balin badu, ba, bere karrika moldatu edo argilak edo,
edo zen gauza, pues hor bada diru bat. Bino gero bada bertze zati bat, 23 milioi, herri bakotxak egiteko berak nahi duna. Eta orduan, 23 milioi horietatik, 17 milioi terdi dire herri txikien dako, hau da, eta txikiak, claro, 3.000 azpitikan, eta 5 milioi herri haundien dako. Hor egiten dugu diskriminazio positiboa. Gizarte zerbitzutikan, adibidez, ez jan ere arloan, bertze departamentuan, guain, ate diren diru laguntzak planteatzen dira, herri txikietan bizi diren jendeendako izatia puntu gehiago eta ematia diru laguntza pixkot gehiago. Hori da diskriminazio positiboa. Ikusten dugunean ze ikastetxeak moldatu behar diren edo zar berritu behar diren Nafarroan, ikusten dugu edo begiratzen dugu ze herri txikietan behar den uainikan azpigitura horiek eta zerbitzu horiek bultzatu. Eta orduan, ari gara hortara begira. Zeren, azkenean importantea da, herrietan jendia gelditzeko zerbitzu horiek hor hurbil edukitzea. Eta hori da, beraiek ere eskatzen dutena. Orduan, horrela ari gara lan egiten. Ne bali mozu, pasatzen aldizuet informazio gehiago, nio da ez luzatzeko. Eta gauza bera, gertatzen zaigu, landagarapenean. Hortikan ere, bilatzen dugu, herri txikietan bizi den jendeari eta ekonomiari bultzatzea, diskriminazio positibo hori egitea. Ditzen, ez da kezan. Hemen, beste, galder bat, mikroan ondabilkiu. Hemen aurren. Hemen aurren. Nik hartzaien alde, kaina bera bat, hausinen nikik. Aralarren, problema bat eondek eta batzeok oraindik uste diat, etzikia soluzionatuta da, no soluzionatzeko bideen dan. Baina hartzai batzuk, ibili dituk, batez ez zona batekok. Laroi kilometro gehio inez, zatik arroazetik bueltan aralarra junez, eta bertatik kilometro bakar batzuk tan pistea ez daukelako. Oentxe honen atorrela ikusi diat, manifestazio bat, plazen erdin, aralargo pistan aurka. Pentsatu zeonok, berro eta marardi bagoitzei eman, aralaren bizietatzen jarriko nituzkela, horik, aber, berdi pentsatzen duen. Beste gauza bat, aurtengo ordiziko txapelketan, aralargo txabolako gaztai bateketadik, xarie. Mendiko gaztaia, legalmente saltzea galera ez dazeok. Behar dan bezalako sanidadeik ez daugelako, eta etzekiat zer, bai, izkutuka saltzen nahi dituk, hartzai batzuk, bazta, indiko dala esaten, atrebitu ezin da. Eta hori, abonboi platillo, Villafrancan anuntzia hau die, aralargo txagola baten indako gaztak eta di premioa, eta hori jaso die, eta beste batzuk, ba, kondizio hori itzauzkik. Ber hori nola ikusten, nola kudeable iken. Oide galderea. Bueno, azken finen, uste terri bestela erabaki barra daukeula zen nahi deun, ez? Eta nahi baldin badeu, ba, aralargoain daun bestelako izatea gutxi gora bera. Osa, azken finen, guk erkidegon, Gipuzkoan, Bizkaian edo araban, daukeun paisajea kulturala da, gizonak landu egindu. Aralarren hartzaentza dau azkeneko 3.000 urtetatik onea eta azken finean ba da dan bezelakoa eta da hain erakargarria eta do dion don bionizasune eta edertasune ba hor lan bate ondalako azkeneko urtetan, ez? Nik uste oreka bilatu behar dela. Azken finean dela esatea ikusi behar deu hor hartzai batzuk izango baldin badie lana kondizio duin batzutan ingo baldin badue eta beraien bizie hortik behar bezala tabarko baldin badue, kondizio minimo batzu jarri barra da. Eta kondizio minimo horietako bat da, nola lanea jau, ba, zure kotxekin, o nola iritsi daikezun, zure lanea o zure larrelekua modu egoki baten, ez? Horrek esan nahi du, alare gauzak konduzin behar dira, eta inbar dira, ba, neurtuta, gure ustez ekin nahi dira bezala, eta gainea, guain ekin nahi den, ba, bide hori,
2003tik onartutako daun bide bat da, ez? Orduan, nire ustez, Aralarrek azpiegitura gutxieneko batzuk behar ditu aktibitatea hor egingo baldin bada eta gure ikuspegiti behintzat ondo indako lan bat da momentu hontan egin nahi dana eta guk bere babesa ematen dugu, zati bestela hartzaileek ez dugu izango etorkizun baten. Orduan hartzaileek nahi baldin baditugu Aralarrek etorkizuna izaten baldin badu eta gazta izaten nahi baldin badu eta behar beharrezko izango da azpiegitura gutxieneko batzuk egitea. Ingurumen ikuspegitik gauzak ondo inda eta ondo neurtuta eta behar barreko neurrik hartuta eta aldan kalte gutxinekin non lekutik markatuta eta baino behar beharrezkoa da, ez? Eta ekin zendun bigarren galdera horri erantzun esaten zendun mendiko gaztarena, mendiko gazta bueno, batzuk legalki saltzen dira, zati bertan sanidadek eskatutako neurri guzti jarrita da ere, hiru txabolatan alarren eta besta bat urbin. Bueno, pixkat horri buelta emateko lehen hasieran ez eta aipatu zatio zeharkakoa zen, baina onartu deuna da normatiba sanitario malgugo bat esplotazio txikientzako Euskadiako, ez? Orduan horrek errestuko do, ba gazteak egiten duten horiek registro bat edo autorizazio sanitario bat behintzat izatea mendien egiten duenantzako. Orduan bueno, esplotazio txiki horiek ere bueno, hasierako aurreneko galdera zen, aurreneko galdera horren baitan erantzuten dizuen, baina beste erramintatako bat administratiboa da malgutasun handiko izango dela esplotazio txikietan egiten den ekoizpena saltzeko kontrol sanitario batekin, ez? Orduan bueno, pixkat aipatzen zinuzten bi gauza horiek nire ustez azpiegitura batzuk izatea behar beharrezko dietzatik bestela ezinezkoa da hor aktibitatea mantentzea. Azken bi galdera egingo ditugu bai, hor bat alboan eta beste azkena hemen ere helduko deguna. Eskerrik asko. Bueno, Kaixo, Gabon, ni Engiozartik dator, Engiozar Debagoienan dago Gipuzkoako eskualde baten eta Engiozar Bergarako auzo da. Eta bueno, denok esan dituzuen gauzak ikagarri interesanteak iruditu zaizkit eta gainera ikusi dut gure herria norabait bezalatua batak edo besteak esan duen gauzetan. Dena dela, badirudi, bueno, nik gehiago herri txikiaren izaerari edo definizioari buruz hitzeitan nahiko nuke. 2005 eta 2000 biztanle ditu, hortik beruz daukana da herri txikia. Baina gero, nahazten da bestalde herri txikia eta udala duen herri bat, ez da? Orduan, eta gero, bueno, Bostuna Basko, zuzendaritza bat sortu berri dela zerean, Gipuzkoako Diputazioan, eta oreka dauka bere helburu. Orduan, nire galdera edo ideia da, nola ikustarazi egin daitezke beste herri txikiagoek. Oda, Bergara ez da herri txikia, han base 15.000 biztanle ditu, baina gu Bergararen barruan gaude eta Diputazioaren zat, baia ikustezina bihurtzen gara. Urban hori da galdera, nola bihurtu ikusteko modukoak, hori da. Bai, bueno, nik uste dut guk nola bait lehen Isabelek aipatzen zuen diskriminazio positibo hori edo egiten dugu 2005 biztaneko muga hori jarrita, ez? Azkenean Gipuzkoan, bueno, Donosti eta Irun eta beste hiri batzuk enduta beste tarte hortan dago, ez? Guk ikusten genuen herri txiki horietan behar berezi batzu badaudela, nolabait oreka hori lortu alizateko, eta erdiko horiek ere azkenen beste, bueno, beste bidetzek edo badituztela, ez? Urduan, bueno, azkenen nik uste Gipuzkoan orokorrak dana gehala erdi mailako horik, ez? Proportzion biztanlegoz edo beharren arabera. Guk hor jarri dugu muga hori, ba bueno, bizkat herri txikiek gehien bat bultzatzeko. Baina nik uste ikustarazteko beste gehiengoa maila berdintxu daudela, ez? Bakatu zuen, zade mikroarekin, eskerri asko. Bai, dena dela guk gure bidez irurun biztanleko herri txiki bagana. Kuestioa da, ba, kontutan, bueno, ipatu duzunean, ba, gero eta 9 herri daudera Gipuzkoan, eta, bueno, ba, ipatu duzu itxasoren kasua. Orduan, ba, beste kasu hauetan ere, baia nola bait, oza, dena bizitatuko ditu zuzendaritzak, eta orduan, ba, beste egoera hauetan gauden herriak bizitatuko ditu. Ze gure egoerak ere, ba, berdin-berdina dira,
Eta orduan nola bideratzen dira alako herri txikien ba, egoerak, hori da apur bat argitzea nahi nuena. Bai, lurralde orekan zuzendaritza horren helburua da, azken finean, lehen esan dugun bezala, behar horiek, entzutea eta baita konexio lan horik egitea, ez? Behar horiek izan daitezke ba, azpiegituran aldetik, ordenazio aldetik, hori da azken finean beste departamentuko Gipuzkoako, osea Foru Aldundiko kasuan beste departamentu guzti hoiekin konexioak egitea eta programa konkretu batzukin ez baldin bada departamentu hoiek dituzten beste programan bidez laguntzea. Baino eskaerak entzun eta landu berdin berdin egingo dira. Azken galdera bat hemen. Mikroa mesedez. Bai, sabe. Bai. Nire aldetik atzo kursalen gertau zana, ez, pixka bat eredu bezala jarrita, alde batetik industri 4.0 eta besta aldetik gazta txapelketa telatupe baten egon zien, eta alde batetik pentsatzen nahi gara hori eta bigarren mendeko industri baten eta besta aldetik hartzantza ba, ofizioik zaharrenetakoak izakin ofizioik zaharrena, ez. Horrek, bai ikusten dio, aurren jartzen dio zenbaitainoko aldea, eta egunik egun alde teknologikoa asko zaundigua dela. Lehen esan da, bai banda zabala jarriko da, baina banda zabala ba, amabost urte atzeago iristen zaio guri hirietan baino, eta horrek gehozta ez balima deun nahi izan ba, aldea undigoa eskauko do beste ekintza tipo batzuk, bestela beti reaktibo izaten egia, atzetigoaz, eta inoiz ez gehi iritsiko, ez parea, baizik aldea gehozta undigoa izango da. Horren aurren zerbait diferentea egin beharko da, ez? Hori nola ikusten ez, ba? Nire ustez, hor badago baita mito txiki bat, ez? Atzo bazirudien... Igo pixen mikroa. Bai. Atzo, zuk eindezun hausnarketa hori, atzo hiru edo lau aldi zein ziren Donostin gendela, ez? Esaten zien, jode, sektore aurreratuena falta zitzaion bakarrik esatea atzeratu garenarekin, ez? Ez zuten nola esaten, baina esaten zuen, jode, 4.0a hartzaileekin ital, ez? Eta nik uste jendea ez dela konturatzen, baina momentu honetan guk dugun nekazaritza eta likagintzaren teknologia maila oso altua da. Bakarrik, bueno, ba ez dago, ez daukela laserrik eta baina askoz meritu gehiago da gainez, zati gauza biziekin eta jateko gauzarekin aizea lanean. Eta nik uste oso sektore teknifikatu edaukeula eta gaina alegin bat egiten dela, bai sektorearen aldetik eta bai administrazioen aldetik, ba, berrikuntza hori bultzatzen joateko eta egunero ditugu proiektu berriak eta uste askotan hor mito bat badagoela, ez? Eta gure industriako lagunekin da hitz egiten dugunean, ba, askotan joaten dira, ba, gure sektoreko, ba, enpresa bat edo gaztandik bat ikusten, eta askotan harritu egiten dira, ez? Iri, jo, eske, ez zuten uste horrela egiten dien gauzak, ez? Eta nik uste mito hori baita puskatu egin behar dela. Nire ustez, egiten den alegina handia da, egia da berrikuntzatik etorri bardola, eta batipat ez bakarrik berrikuntza teknologikoti baizik eta prozesuen eta kudeaketaren berrikuntza bultzatu barra dago, baina ez dut uste horrelako alde handirik dagoenik, eta nahi baldin badezu egun batean jungo gera zuek nahi zuen sektoreko enpresa batzutara, haber, hoi da mundu industrialen bezala, mundu industrialen ere joaten zara tailer batean lurren jale ikena eta beza batzutan joaten zea eta bildurren batean sartzea, ez? Baina hoi gertatzen da nekazaritzan, industrian eta danetan, ez? Orduan, guztet, badaudela saltoa onenak onenakin konperatuta ez tala handie. Eta txarrenakin konperatuta ere ez tala handie. Uste dut, hor badaula mito bat, nire ustez. Eta orain bai, barkatu gehiatzu, baina jaitena jarri behar dugu, azken galdera batekin hemen, aurrean, mikro eskean, eskerrik asko. Barka, hori da. Bai, eta mintzatu zarete hainitz ekonomiaz, infrastrukturetaz, batez ere internetez,
galdera izan da, interneti buruz. Eta internet niretzako da bonaita eskua gaur egun, da gauza oso oso baikorra, dudarik gabe, baina baita ere da mundializazio kulturala eta uniformizazio kulturalaren hodi gehienetariko bat. Eta ez dugu entzun komunitate bizitza, tituluan dator, komunitate bizitza kultura eta landagarapena. Eta nahi nuke jakin, interneteko gauza hori, mundializazio kulturala hori izan da, nula ikusten duzuen, zuek bat komunitate bizitza eta kulturan atzean zer sartzen duzuen, eta gauza horiek zer paper ukan behar duten herri txikien etorkizuna eraikitzeko. Ez da erresa, eh? Igual, izan behartzen lehen da biziko galdera. Bai, eske azkenean herri txikietan eta komunitatean ez baldin badugu kultura zaintzen eta bultzatzen eta elkarren artean dinamika batzuk sortzen illa gaude, nahiz eta interneta izan, internetakin gelditzen gara denok etxetan eta hortikan abiatzen gara. Nik uste dut azkenean herriak bizi behar direla eta herriak bizitzeko gauzak egin behar ditugu herrietan eta konpromisoa izan behar dugu herriekin, osea, eta beti izan dugu auzolana eta behar bada zenbat lekutan erraten dute, ez tontakeria, pues, metako gauza importantea da. Urtean hirutan elkartzia herriko bazterrak garbitzeko elkarrekin, bakotsak inendu bere etxe ondokoa, ez? Eta hor izanen ditugu ere gure eztabaidak. Bina, bueno, hori egin behar da, edo atetzia abestera, edo juntatzia bazkaltzera, edo, eta hori ez baldin badugu, ez dugu jaus ere. Eta netako hori oso importantea da, bina, hori izateko ere, zuk behar dituzu zure baldintza basikoak estaliak, zure herrian, bertzela alde egin duzu hortikan. Nik uste, eta orduan hortikan heldu behar da, eta jakin behar dugu eskolak horre eduki behar ditugula, osasun zentroak horre eduki behar ditugula, alkatea horre egon behar dugula, edo alkatesa, dena da. Eske, ez, bueno, edo benpinen ere ikuspuntua da, azkenean ezin dugula hartu zatika. Ikuspegi zabale eduki behar dugu, gure herrietan. Ezin dugu pentsatu herriek direla, bakarrikan, pues ez dakit, interneta balin badugu, pues orduan garatuko dugu herria. Ez. Haunitze zariñago garatuko dugu herria internetakin, bino ez balin badugu lortzen uainikan internet edukitzea bertze baliabideak ere baditugu. Bai gainean lantzeko eta ikiko gure garapena. Eta eskatzeko, dudik gabe. Eske gauza asko daude galdera horren atzean. Barkatu. Dik aipatu dut lehen, hor, pixkat, helburu horrekin badugula ja programan martxan dagoena, bitartekoak direnak dira, baina gaina izena du berpiztu. Ez? Azken finean, esan nahi duena da berpiztu, baina herriko gizarte bizia berpiztu nahi duen programa bada, eta nahi baldin baduzue, bueno, Michelekin eta egoten gara tarteka, eta nahi baldin baduzue konkretuki ezagutu ba, ze lan metodologia dagoen, teknikari bat egozten diogu proiektu horri, eta teknikari horri hasten da herriko jendearekin pixka bat lanekin, eta horren konklusioetako asko dira bazuka aipatzen zen duen dinamismo kultural horri eta berreskuratzea herrian. Ez? Orduan ikusi nahi baldin baduzue egunen bat, adibideren bat, noski gonbiatuta zaudete, zati emaitza interesgarriak izan ditugu kasu askotan. Ja, nik ere uste dut, eta aiztina aipatu duguna zuko erraten zion ez botona, puri ez, azpitikan eta herriak berak, eta bertakuk hartu behar dugu erronka hori eta pustori eta guk egin.
Ez da bakarrikan administrazioak egin behar duen gauza bat, da herritikan egin behar den gauza. Eta gaurkoan ikuste eta adibide ona izan daitekeela, ez? Zerain bezalako herri txiki baten horrelako, bueno, ekitaldi bat antolatzea, gu administrazioen aldetik bultzatzen ari geran espiritu hori, ez? Zuek berenagatzea eta nikuste eta azkenen hori dala, ez? Herriak eta biztanleek eta eragile bihurtu eta zuek proposatu eta eragin eta gu erakarri, ez? Guk esan dugu lehen, gu hortarako gaude, ez? Entzuteko gaude, zuei argibidek emateko gaude, eta nik uste talde hortatik, ba, Lauron izenean esango dut, baina, bueno, antolatzailei eskerrak manei nizkieke, ba, hori, ez? Gertutasun hori, eta gurekin danakin kontatzeagatik. Biba. Bai, azken hitza. Ba, Elkarri, Manbarreko eskerra da, ezta? Eta azken hitz hori, eskerrik asko zeboi, gaur hemen bildu eta bertan egon izanagatik, eta eskerrik asko ene handi batean, Michel Etxebest, Xiberua Herri Alkargoa, Isabel Elizalde, Nafarrako Gobernua, Ainhoa Aizpuru, Gipuzkoako Aldundia, eta Bittor Oroz, Eusko Jaurlaritzaren zenean geurekin egoteatik. Gaur hasi dena, igandera bitartean, ea, adierazpen dotore eta emankor horretan amaitzen da. Eskerrik asko. Eskerrik asko.